Arratsaldeon guztioi, zer moduz gara? Ze, hotza, ez? Hotza egiten du, eh? Bai. Ze uste zenuten, ba? Aizue, garaian garaikoa. Eta gainera, elurra ona da. Urtarrileko elurrak... Ongarritzen ditu, lurrak, ximaurra ona da, baina elurrak ere mesede galanta egiten dio gure ingurumenari. Eta elurra dagoen tokian, hotza egiten du, horrek zertan eragiten digu, Gontzaldo Ronsoro. Azken egunotan bezala gaur protagonista nagusia hotza da eta argi dago gizakioi asko eragiten digula, baina itsasoko animaliei zenbateraino eragingo dute die. Zuek orgeratu eta ikusi. Ua. Bai, bai, bai. Eta, Zarauzko malekoian zegoen, eta hor zerbait agertu da? Bai, bakarre mat gehiago badabil hor inguruan, bai, eta Gontzali ere izen aldatu beharko diogu, eh? Otzal, deitu erko diogu ez da. Otzal, Dorrontxo. Zeona, oso ona, oso ona, Xabi. Musika izeneko abestia eta bideoklipa kaleratu berritan. Bisita egingo digu betiko indarrarekin eta betiko flowarekin Afrikan sortutako euskal herritarra. Biba, Afrika, biba! Biba, biba zu, bai horixe, ba, nobedadeak ditu. Bai. Kantu berriak, sorten eta sorten ari da emakume hau, eta gure txikiek ezagutzen ote dute bere lana, ezagutzen dute Afrika Big Bang. Marta Elbira eta Martistak gaur gurekin. Eta aste artea egun zora garria trekitisa astintzeko, Euskal Herriko beste plaza bat erakutsiko digu Agus Barandiaran eta Kale Jira. Gaurkoan gure kalejira Lasarte Oriatik egingo dugu. Ona etorri gara trikitixak nondi datozan jakitera. Gaurkoan Tirikitrauki musika denda ezagutuko dugu. Tirikitrauki hiru eta lau dira zazpi. Ariz Gamboa zeiz politxa den elurra. Eta elurraren barruan zenbat elementu dauden, ez da hitz berean elurra, lurra, urra eta ura. Gaur elurraren garrantzia gure landareriaren zako. Gure landareak elurrazpian gorderik daudenean, babestuta egoten direla ulertuko dugu. Hain zuzen ere, hotzaren aurka. Ba, bai. Hotza, eh? Elurra, eh? Manta txuri hori, baina mesede handi egiten diola, eh? Bai, lurrari. Bai. Eta bertsoa zer? Ba, bertsoak ere mesede egiten du, bai. Ea. Bai. Hotzak animaliei nolako jipoia. Berdin dio ni txinan naiz suzko dragoia. Ni urrezko zaldia munduko eroia. Bai baina zuk ez duzu salbatuko troia. Zuze animalia izango zinake. Bani egia esan sentitzen naiz ate. Gero izango zara fua edo pate. Biba zuek ekoakoak salbatuko naute. Entzun duzue, orain hasi eta zortziak arte biba gu eta biba zuek ekoakoak. Osasun mentalaren gaiarekin korapilatzen jarraitzen dugu, batzuk askatuz, berriak identifikatuz, ongi etorri aste artero bezala korapiloak atalera. Eta askatzen ez dituguna gure tertuliakideak dira, hemen txaude sofari ondo lotuta astero bezala, Inigo Antxorregi eta Idoia Madari eta Arratsaldeon ongi etorri. Arratsaldeon. Zabete bikote? Bai, askatu uste, eh? Bai, bai, bai. Da, eh? Bat librauzu, eh? Bai, bueno, askatu dela, esango dugu, ez da? Muxo handi bat, maitan eri. Bai, itzuliko zara, datorren astean hemen izango zara. Horixe bera, horixe bera. Bueno, Inigo, zein da gaurko gaia? Bueno, gaurko gaixe da nok. Nok. Nok, eta zer da nok? Nok da nahasmendu obsesibo kompultsibue. Gazteleraz gehiago zautze dugu bere siglatik, tok, eta euskaldun askoke tok gehiago erabiltze dugu, esango nuke, nok baino, baina gaur nok izangoa gaixe. Eta nik aitortu horrak ez, dala gehi bat, gaurko programi prepatzen hasi arte oso gutxi nekina, edo behintzat uste nuna baino gutxixo, eta gauza asko karri berde jogela mai gainea.
Zuek ze? Zuek nun kolokatzen zeate? Ba... jakintzaren mailan esan nahi duzu? Zerroteak igun edo? Bai. Tokari buruz. Niko horatzen nahi, Zuhaiz Gurrutxaga hemen izan genuela. Bai, itzein dugu. Eta niretzat programa hori oso importanta izan zen. Eta berak gainera bere humore saioa edo monologo saioa ere futbolistok izenekoa horren inguruan egiten du uste dut oraindik, ez? Eta asko ikasi genuen horrekin. Bai, baina onartu behar dut ni oraindik ere ikasteko nagoela. Asko entzun da horri buruz, eta nik uste dut asko erabiltzen dugula tok hitza batez ere agian soberan, ez da? Bai, hori nire tokak dauzkat edo, baina iritzen zait gehiegi erabiltzen dugula zer den zehazki jakin gabe. Bai, zezarritzen... Balizue galdu arazi etzen dutzugu, ez da, onako berbari, eta azken finin, honen gaixotasun eta nazmendu guztizien azpizien dago pertsonin sufrimentu ondize, eta zelan euren eguneroko bizitza oso kaltetute zuerteten da. Da orduan, baiak gorko zaizun ondoren bebai, begira gune respetu apur bateaz bebai, ikusten dugu zen honet pertsonok eta hau gatzau, ez da, toka. Nik egize da, ingurun atxubetan egin beti entzun dutela zentzortan, ez? Depresizukin pasatzen bezala, deprenao, ez tok txiki badak eta ez zuk beste gauz badak ezuk, baina bueno, ez da ze pasatzen. Oain, ez hau zuzte, zeuek ingurun badako ez da bat ematola nok daukena? Nik behin esango nuke ikasle bat izan nuela. Esango nuke esatut, ze aspaldiko kontua da, eta baina bai, nik esango nuke arek arazo... arazo bat zuela, bai, eta konponbidean jarri zuten, baina, bazuen lanketa beharra, bai. Zuri? Eta zezale, nik ez dut hola inor, ez dut gogoan behintzat, irudikatzen naiz, zuk aipatu zu ikasle baten kasua, ez da, barolako kasu batean, zezalearen askotan kanpotik begira gaudenok, ezin asmatu nola lagundu, ez? Askotan, ez dakizu zer egin, horrelakoetan zer egin behar dut, bera gaizkia sentitzeko, ez, adibidez? Bai, edo zarri zene igul ikusten dana, edo entzuten dana nokaz lotute da, eskuk zarritzen garbitzuti, ez da, eta bateri izati ez zeixuz garbitzu. Bai. Ba, ez da betzen nahi da belako, barrutik urtetan zon beharra. Bai. Bai, Idoia, eta zein dira kausak eta sintomak? Ba, bitu, kausak ondino aztertzen jarritzen dabe, adituek, batzuk bai argitzute dagoz, eta gero kasu bakoitzien ondo zehaztu bide, baina genetikak badauko zeikusize. Bai, bai, bera hori enten pentsatuko? Bai, badauko zeikusize, ganera portzentain niko altuen, gero bai gule burmuineko lezinoren bat, daukogunien, neurotransmisorak bai ondo ez da bizenien, eta klaro, lako kasutan eta medikazioi onuragarri ze, eta esango nuko derri horrezkue izieten dela. Eta gertakari traumatikoek, ze haipatu duzu burmuineko lesio fisiko bat, uste dut esan duzula, baina bestelakoek? Bai, gaztaruen, edo nahuzitzen bai, momentu traumatiko bat bizitzen badugu, inguruko baten bat hiljaku zoritzarrez, iztripu baten, edo igul sofritu izen badugu seksua buzuren bat, horrek bebai eruleik egaitzu tok bat desarroletera. Kausei buruz hitz egin dugu, sintomak, Idoia, sailkatu daitezke kategoria desberdinetan? Betu, sintomak nik ezberdin zuko neukoz ganera obsesinioi eta kompultzinioi ez da, eta ganera sintomak gehien ikusten dizenadik kompultzinioiek. Bilurre, germenari, zikintasunari, eta orduan edo nun jezarri orduko, pasokot trapu bat, edo igual metrun noi eta ez dutzot ezeri helduko, ganera hon, COVID dala eta ez dala, eta ondino horren errestuk beha asko dagoz, eta supermerkauetan, ez dutzot ezeri ikutuko, edo guantik eta erungotez, horrek dire, jarrerak, eta pentsamentun aldetik, kontrol beharra, perfekzionismue, momentu guztizien burue, pentsamentuk, bueltaka, paziente bat dukot zarretzen zaten da bena. Nire zentrifugadori egon behimartxan da, eta ezin zot geratu, honek ez dauko on-off botorik etxeko labadori moduen, ez da? Eta asko sufritzen da behone pertsonok. Askotan, entzuta bai, goztakit, nik adibidik eta irakurtzakun, atiek itxitxe laga ez, olakuke oteiela, ez? Argia piztearen ere, pizuta itzali. Ose, askotan konprobau ber... Bai, hor batzutan sartzen dabe bai, deitzen dana pentsamento magiku ez, da? Orduan, nire burun sartzen zat, pentsamentu izaten di intrusibuk, ose, kanpoko pentsamentu, ba, nire burune dagozenak. Eta, ba, adibidez, ba, ez badot konprobetan, lau aldiz, etxeko ati ondo zarratu otena, baina horretarako, iru aldiz abaldu biot, eta lau aldiz zarratu, nire inguruko edo maitxe dote
zineten, baten bateri zio zer txarra gertuko zako. Zta, eta hor zartzen da apur bat superstizioi ebe bai, eta gero segurtasun falta, bueno, ezagutzen dut pertsona bat, ezta, etxetik kanpo egon, da igul goizaldeko ordu bizetan, beren beste etxera junbier ikusten, argizia matute dagola, itxurriz ez bai zarratute dagola, eta klaro, horrek sortzen dutzo daren, beren ingurun sortzen daren kaltia da norazoi ez, eta zaitxik ordu honetan, eta zer, nahiz eta razionalkiz jakin, ba ez, ondo dago, zuheri noiz etxatzu pasauen ekotzi zerratu bat, ez da zerratu. Ba, hai, askotan. Hori esan behar nizun, askotan, oso familiarizatuta zenditzen ez niegoera, hoiekin garajeko atea itxi aldu, eta berak itxi, begiratu, eta behin baino gehiagotan, askotan. Eta inoiz etxatzu pasau, igul horrek dudak sartzie, ba, igul estres momentu baten zaozelako, edo bizitzako momentu zaileu baten zaozelako. Hori ez dakit. Igul erreztu bai. Erreztu bai, ze azkenin, bestelaren nahiko personain seguru nahi zenez, ba, gau, estres egoera batek, o bolada txar batek, erreztu itxeu, ez? Indartu itxeu, inseguridade, orduan, igual geixoa azaltzei olako gauzek. Bai, sintoma mod, ez da? Eta orduan, bo, nire hori inoiz pasau jat, ez da? Ba, temporada baten, jo, kotxe zerratu bat edo ez da zerratu? Eta, bueno, azkanengo baten, bale, pentsaten doz zerratu otela, enoi bueltan. Bueno, ba, lan aldi guztize, bueltan zion da eskerrak zerratute honzana. Zer ez dela, bueno, neuk eskatu biko neban zitzi. Eta, idoia, ari gara azken finean, ekintza errepikak horretaz, ez da, asko eta asko, tikak ere izan daitezke horren sintoma? Ba, tikak izelik edo sintomak, baina beste batzutan tika bera bakarrik bebai agertzen da. Orduan, tika beti ez dago patologia barruen zartute. Ze batzutan, oitzu zurie, ba, ez dakitz, ba, zami apur bat libretako, ez da, bai, edo... Bai, asko egin. Bai, tikaduko zuer duen dugu. Bai, hori nik ere egiten dut, eh? Edo burue mobidu, edo begizek kinukadakein, begizekin bebai, hori zeleike da, nazmendune sintoma bat, edo berez bebai batzutan sortzen dana, eta igul gero hortik beste zeo zertu pauleike da, eh? Ja. Tiken azpizien, baina ber, ez gau, tikaduko guztien guztizok ez gau, ez da noketan. Ez hori da kontua, eta hori nik uste garrantzitsua izango dela esatea, ez da, horrentxe bideora joango gara, baina askoagian identifikatuta sentitu gaitezke aipatu dugun gauza askorekin, baina kontua da gero horrek zure bizitza baldintzatzea, ez da? Hori, bebri. Bai, eta zelako sufrimentu maila, ez da? Ez da, autodiagnostikatzi, ez? Hori da. Doktor Google, ba, kontuz, kontuz, mesela. Bai, eta Google gabe ere gure burua, doktor Google, batutan gogorra izaten da. Guazen orain kalera, kalean ere galdetu gulako guk, nokari buruz, ea zer dio zuen? Gauza gutxi, gauza jakintzeko hori, gu eskola gutxi jongen nion. Hoi kaleko kontu badek. Ez daukat ideari? Ezerrez. Gilezan ezerrez. Ez dute entzun ezerrez. Ez dakit, ez dakit. Bueno, badakit osasun mentaleko arazo badela. Obsesioak dira, nik uste. Baina pixka bat arazoa sortzen dutenak personaren gan. Ba, maniak izatearekin lotzen dela normalean, eta, bueno, nazmen batekin edo gaiztasun batekin lotu aitekela. Bueno, zailtasun bat edukitela normaltasunen eukitzeko, ba, bizi normal bat eukitzeko gaitz bat o gaiztasun bat. Ez, nik dakitana ez. Ez, nik dakitara ez. Ez, nik ez dut inor ezagutzen. Enau seguro, baina uste, bueno, lau bat bauke, obsesena zentzela asko ez jatekin edo kontrolatzekin jana, eta hola. Ba, bai, bai, ez da asko pentsatzen zuzo zer ez, baina bai, uste, pentsatzen jartzen zela eta ikuste zula ba hola jendi, ba, adibidez, pentsatzen edala demorazun, ai, ezke, igual ati iritela, ez da izeo, hau aztuzat, eta beti gala gauze txikitekin pentsatzen. Haber, ez da gutzen dudala ez, baina denok ditugu maniak azken finean, eta orduan, ba, hoi baita ere konpultxoa biadaketu daiteke. Zibian, bueno, nik ulertu nuena da errepikatzeko ohitura bat dela edo orduan horri lotzen dugu askotan maniatikoarekin, orduan. Azkenen guk lotzen dugu ze pertsona bat dena horrela. Ingenieritza ikasten, nahi ze psikologia, ez da egite uneko egun ezaten, baina
nire iritzile izango zen, ba, tokaia obsesio gorra izango zala esan nuke, eta, ba, besti, ba, pixket harin jau ez. Bueno, ez nahiz oso manetiko, izan bastante librea nahiz. Ni egun euro mendiek utako mania. Ba, ez dakit, suposatzen dut baietz, izango dudala seguro. Ni personal igual garbitasun kontua. Azko gustatzen zait, dena garbi ardenatua, osea, ba, ia son maiz asko, agian mikroondasaiko atea itxita gotea. Bai, bai. Zenba gauza, garbitasuna aipatu dute eta hemen bere garaian gai honi buruz ere hitz egin genuenean, nola esaten zigun, pandemia garaian adibidez, noka zeukana, ezkutatu bezala egintzela, ez? Ba, pandemia garaian eskuak garbitu behar genituen ez dakizen bat aldiz, musukoa jantzi behar genituen, eta ordura arte, ba, kezkagarria zen gauza bat, ba, mundu guztia hasi zen egiten, ezta? Eta orduan, ba, erosoago sentitzen zirela egoera horretan. Bai, ordura arte igul nire gatxe bakarrik izan zen, gaixotasun izan zen, ja, bueno, venga, bai, sozializatu dano gazgaixorik, eta igul tranquila egin bebai, ezta, horrek ekintzak. Eta hasi dira maniei buruz hitz egiten eta zenba gauza, eh? Bai, asko. Zenbat izan daitezken, eh? Eske horire oso ondo galdetute, oso ondo ekarri jez, nire uste askotan nastu jeie bi kontzeptu, ez? Hau da, maniatiko izetie eta noka eukitzie. Eta horrekin lotzen den bakarra nik uste azkenin dala benetan noka dauken persona gati sekuleko mine emati, eh? Ze beha dao sufrimendun maila ba, bastante altu baten, egon laike behintzat, eta gu bani zer daki, ba, ba, ai eske ati ez dakit itxi aldetan, ez autodiagnostiku ebitatzi komeniz. Uste, dano gile deun gauz bat dala bizitzeko puntu bat den behintzat. Idoia, ondorio psikologikoak zein izan daitezke? Jo, ba, beitu, nabarmenena izeten da pentsamentu ezin kontrolau. Pentsamentu ezin kontrolau eta ganera pentsamentu horrek egoten dire bilurraz lotute. Eta gero beste alde batetik, zelan bebai horrek jarrera gure egunerokotasunean zelako eragine dauken, ezta? Ze batzuk igun lana itxi bidabe, lagune galtzen dabez bebai, beste batzuk, orduan, bueno, ba, ikusten badugu sufrimentu maila hundiz edala eta nire egunerokotasunean kalte hundiz edoko zela, ba, igul ba, galdetu profesional bateri edo. Bai, ze importantea den, ulertua izatea, ezta? Ez? Bai. Ez, nik hau daukat eta... Claro, ez que pertsona bat ja laguntzi eskatzen doienin, ja lehenengo pozu, zailena eta garrantzitsuena emonda dauko, zeda, konsientzize hartzie, ba, ez nagondo laguntzi bioso zerpazeten jat. Eta, bueno, ondino baki guzta, honek osasun mentalaz lotutako gaixuk eta estigmatizote bai badago zela, baina azken finien, norberen buruaz hobeto sentidu alizieti da helburu, ez da. Bai, baina pentsa ez, garrantzitsua den esan duzuna, azken finean, bizitza sozialean kalteak eragiteraino bihurtzen da. Hau ez da, esan dugun bezala, edozein mania, hau ez da, edozein superstizio. Ez, a ber, mania bat da, ni, bueno, ez ari de zarra eta txarra, ez da, ni pentsatu ja horretapan sartzen daola, adibidez, ordena. Osea, ordena zetako, zezio zer biotenin bakitz beren lekun dagoela, eta ez dut denporari galduko horren bile. Ez da, hori guelzelik eda mania bat, ez da? Edo ulako erreizia eskuman edo eskerrin etxie. Baina hone pertsonok asko sufritzen dabe, eta ezin jabe euren burue kontrolau. Bueno, ez eurek ezin jok, ez da, gero ikusiko dugu, baina... Bai. Eta fikzioan, Inigo, noka edo tokak badu, lekuri fikzioan izan du? Ba, betu, urte askotan etxe honen bigarren katien, Monk telebizatzen zen, eta dano bezatzen dugu, Monk. Egia da. Personaje simpatiko da, graziosoare. Zeparatzea, bueno, bai, bazun alderdi komiko bat telesaile beak, baino oso azaleko irakurketie. Iruitzeza baita ere. Ze askotan jendie gatzea, ez, ba, ai, toallita, eta gestoisekin, eta komedia puntu eta gagakin. Baina ze pasatzea, fijatze baldimagea, Monken arazurek trauma handi batetik datoz. Bere emaztie asesina bintze ben. Eta hortik jaixotzeie gero datozen patologianak. Eta oso gutxi itzea hortaz. Eta aparte, telesail poliziako bat izen da, oso ezoikue, irutzezat, gaina zangara ireako, olako gizon vulnerable bat erakustie, eta gaina gizon hori terapian azaltzie.
Eta zentzu hortan bai gustatzen zait Monk gogoratzea, baina ez graziosu zalako edo komiku zalako, baizik eta erakustezulako errealitate bat oso muturrea emanda, baina errealitate gogor bat. Eta urte askotan landu behar izentzuna, gizon horrek. Orduan, bueno, nire rebindikazizu pixkat Monk ikusi, baina... Beira, interesante egin bat. Txipere haber pixketa bat. Interesante da, bian, egin dezakegu lanketa bat, ez da, kapitulu bat demagun berriz ikus ezagun, baina beste... Beste begira da horrekin. Beste betatuko bat zekin ez da. Adibidez. Eta aipatu duzue, noka dutenei etzaiela gustatzen maniatikoak direla esatea, ez da? Hori zergatik izan daiteke, Idoia? Jo, ba, ez dakit, egiz ezan, baina nik imaginaten dut, bebai dagolako, lako kutsu bat manize berbi erabiltzen badugu, zeu nahi dozulako egiten dozu, edo mania bat da, kendu mania hori, umia bizema bidar zaten jake. Ai, ez dakiz ere manize daukuzu, kendu mania hori ez da. Pixuak entzen zaio, ez da, harindu egiten da behar badazta. Bai, eta jo, toka, ostras, gaitze gogorrenetariku de, Bai, azkenin nik uste gauzek fribolizatzeienin, ba, ez, zenbat patologita zitzen dugu hemen, ez, ba, zenbat aldiz entzun dugu, ni deprenao, ni bipolarra naiz, nik tok pixke dauket. Karo, orduan, benetan pairatzen nahi dena antzako, ba, karo, behaxen lekun jarritxe, esango nuke, jo, ba, igual fribolizatzen nahi, ja. Ja, zarritzen pasetzen da, ez daigun patologizau, patologizarik ez dagoen lekuen, zegoen triste bakarrik nago, eta ez dakitzen hori tristu biezela manejau. Baina ez daigun trivializau bez, benetako gaixotasune dana, ez da? Hori ekilibrizu lortzie, ez da erreza. Baina niko, gaur ere elkarrezketa interesgarri bat egitekoa zara, zure lekuan. Bista eman dezakegu gaur bi direla, hori izan dezakegu? Bai. Esan dugu, ja. Bai, apitxu, esan dezu. Gaur batez, gaur bi. Hain zen ere buru nosatzen, haber nola sortzetan esaldi inteligente bat ausaltzeko, baina ja... Listo, ez da? Gaur bi izango ditugula, gaurko sorpresa bikoita izango da, beraz? Inigo hartu zuen lekua. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuriek. Oso ongi, Idoia, berehala izango gara berriz ere zurekin, eta Idoia, bien bitartean... Zer ikasiko dugu gauzurekin? Bai, ba, gaur hiru lau gauzatxu apunte ekarri dotez, eta hasiko gara, ondo baderitza zuen, zelan gestionau edo zelan kudeatu aldoguz gure pentsamentu desatzeginek. Eta ganera, desatzeginek agertzen da, ez da agertzen, pentsamento negatibuek, pentsamentu ezkorrak, karo, ariketa txiki bateaz hasiko gara, bale, prestetzen zari, ez da? Bale, Nik esaten badutzuet, ez pentsau elefante errosa batean. Eta elefante hori ez sartu kotxe baten. Ze pentsetan, ari zarete? Maidoia zuk esan duzuna. Bueno, nik jirafa bat aukeratu dut. Nik jirafa hori bat, esan du roxea, ez horrean aukeratu dut horia. Elefantea ez jirafa, eta jarri dut barkuan. Jirafa hori bat barkuan. Benetan? Bai? Bueno, hori da, distrazio teknika bat. Dan ari iztetze funtzionetan, Asike funtzionetan ez datzen ari ez daizela zerratu. Ni trampan erori nahi zidoia. Ez da trampa bat, Maialen, ez que pertsonok alaku gara, alaku gara. Aber, hor da, jolaz, inozo bat, zetako ulertzeko guk, gure pentsamentuk ezin doguzela kontrolau. Bale, eta horrek pentsamentu desatze ginok, zenbat eta geza zaiatzen garen kontroletan, arez eta haundiz jauek eta indartzu hauek etzen doguz, ez da? Da, paradoja bat dago, nik pentsatzen badot ez dotela nahi pentsatu gaiz, gauzatxar baten gan, atentzioa horretan jartzen dut, eta frustrau etxenaz eta sufri duetzen dut. Baita azkenean, nahi ez duzun hortan, pentsatu nahi ez duzun hortan, hortan pentsatzen hasten zara. Klaro, eta ganera, horretan pentsetan gauzela, pentsamentu desatze egin hori gu atrapau bagaitxu, beste modu bateko pentsamentuek eta gure inguruko realidadiaz aztu etxen gara, ez da? Eta honeaz lotute, ikusiko dugu bebai, beste bigarren, bueno, gomendi jo, edo beste olako bat daukonaze ikusi ze, pentsamentue, bakoitzak pentseten da bena, eta errealitatin hartien muga bat jarri. Beste adibide bat, guraso, bueno, antzina guraso eskolak ditzen ziren, eta hondi guraso topaketak, baumik zelan hazi, zelan ezi, eta zarritzen esaten dabe, jo, lengo gabien, umi negar da negar, ezin kontzolau, eta bueno, momentu batean, hain zartun jaten amorrue, bentanatik botako neban. Zuen bat aldiz esan den hori? Ja, bai. Da zu eze pentsaten zuen, guraso horrek umi lehiotik botabala? Ez. Ez da, ala izaten? Zegaitzik? Ez.
osasun daukolako, osasun mentala, ba, bueno, osasun garriz daukolako guraso horrek. Beste adibide bat izaten da, jo, bilurre daukot, igul kutsilu edo labana edo ikusten badot, ia hartu eta neure buruari mina itzen badutzot, edo baten baterin min emoten badutzot. Ez da horrezaitzik, oso oso garrantzitsua izaten da, ezberdin joa lizetik. Goza bada, zer pentseten duten, da beste goza bada, pentsamentu hori realidadera erun ahal izetie. Bale, zer realidadie dan moduku eda. Eta hemen dator frustrazio txiki bat. Guk gau zelan gauzan interpreteten dugu realidadi gure ingurue, ez da? Eta orduan, niretzako zeo zerratze gine dela, nire albuntzako baigul ez da inatze gine. Naiz eta realidadi bardine izen, ez da? Baina bakotxaren gan eragin ezberdin eukileik edau. Eta, Idoia, pentsamendu desatxe egin hoietatik errealitatera, salto handia dago edo batzutan ari fin bat egon daiteke? Berez, salto handize dago. Bale, ze guk daukogu geure kontzientzize edo geure ni edo jo, eta daukogu bebai geure barne epailie, ez da? Hor daukogu muga bat geure barruen ez da bena izten nire naizek edo nire desio guztizek realidade bihurtzen. Aber, ja, patologizia zorrotzetara ez unezkero, ba, ez dakit, ba, psikosi, eskizofrenia olakotan, ba, igul bai emoleik eda, hor muga oso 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 fine dalako. Baina gure artien, gu da nogara neurotikuk da neurotikun tartin normalak, oza, ez daukogu arrisku hori. Bale? Eta, bueno, eta igul ametzeko, ba, zauko gara beste hiru gomendizio batzutara, bueno, beste frustrazio bat. Gizakizek, berez, ezin dau ziurgabetasune ondo erun, ondo onartu. Baina ezke, ezin jogu gure inguru, gure bizitza eta inguruko bizitza kontrolau. Zer nahi dau esan, gaixotasunek ezin joguz kontrolau. Ezin joguz kontrolau, istripuek, ezin jogu kontrolau. Eta hau da oso importanti, nire algun dagoen pertsonin jarreri, edo portaerie, bez? Eta zarritzen, zaiatzen gara, ba horrek hori esaten badau edo hori ez badau etzen, baina berakengo dau aldabena edo nahi dabena. Orduan, nigan jarriko dut foku ez da, eta nik zer egin aldoten. Orduan, ba zaiatu gaitxezan, onartzen ziurgabetasunek. Gure bizitzan gauza pasauko direla, aukeratu ez dugu zenak. Eta horreaz dator, urrengo esaldize, hausartu gaitzezan, erabakizek hartzen. Bizitzan momentu guztizien gauz, erabakizek hartzen. Egunero. Egunero. Lehenengue, eta hau lotuko tigul doluaz, ez da, da oetik jagi. Ez da, iratzargailu jotzen dau, dolu bat landu bihot. Oeko gozotasun eitzi, eta erabaki behar dut, oetik jagi. Hori gustatu zaite, ba, ez da. Egunero sentitzen dundik hori, bai. Eta oso normala da, eta horretaz konturatzen bazara, bueno, baina, primerako, ja, masterren zau. Bai, ale. Ua. Bale, orduan, hausartu bir gara, erabakizek hartzen. Ikusi dugu zelan, ba, bueno, ba, noka dauken pertsonak eta pentsamentu obsesibo horren ezaugarri bat da, perfekzionismo, kontrola eukia lixetie, zegaitzi, segurtasun falta dauke, eta edozein erabakik erungo gaitzu gure segurtasun ezara. Sekule, inoiz ez dugu jakinko zein den, erabaki zuzena. Inoiz, euneko eun, inoiz. Horazetxe jentik etzen ditzu errezerrendak ez da, alde, kontra, eta horren arabera, ba, erabaki bat hartu alizen. Eta erabaki bat hartzen dugunin, beste aldien zertopeten dugu, gauza bat hartzen badot eta onartzen badot, beste bateri uko egin bider dutzot. Eta uko etzen behik izen berdugu. Zen ipentzetan banago, bueno, adibide apur bat inozue, edo ondartzara edo mendire zun. Ez dakit nora zun, bueno, ba, gehizien guk esan dago ondartzara nahi dabela zun, ba, ondartzara ban oie, baina mendizien pentsetan banago, ez dut ondartzaz disfrutuko. Eta... Hori da arazoa. Hori zi. Behin bat aukeratu eta horretan zentratzen bagara, hori gozatzen badugu, ba, ondo, ez da? Claro, eta horretarako onartu, ba, ez, ba, gaur ez nolaz jungo mendire, igul beste egun baten, baina hori ez da, ez ona, ez txarra. Da, ba, igul bat dezeroso sentiduko naz neure buruaz, baina igul beste egun baten juna alixen naz mendire, ez da? Eta jo, amaitzeko, ba, ez dakit, bai, hor jarriote zaldi biribil bat, ez da? Ez aukeratzie, aukeratzeko modu bat da. Eta batzutan, nik ez badot erabakitzen, nigantik beste inguruko batzuk, erabakiko dabe, eta gizartik orokorrien bebai, neugaitzik hartuko ditzu, neuganako erabaki batzuk. Batzutan bai, eta konstiente garenin,
utzi egin behar dutzu gure buruari beste batzuk zaintzu gaitxezan. Idoia, mila esker. Zatoz berriz ere. Eskerrik asko, bai. Eta orain aukeratu nahi dugu, edo aukeratzen dugu, ba, Inigo, eta bere sorpresa bikoitz hori zein den ezagutzea. Inigo, nahi duzunean, aurrera. Bai, gaur Xabier Zukian spoilerrien ondo esan den bezala bi elkarrezketa dauzkegu, baten prezizun. Bixek nebarrebak die, eta ba, oso ondo zautze be gaurko gaixe. Eta, bueno, bixon historizue batea kontatziek, iguel, ondo hobeto laguntzeu alkarrena aparte ulertzen ez da. Oh, ja. Bai, bai. O, ba, eskerrik asko dortzatik, gurekin die, Ekain eta Eider Huerta, nebarrebak. Txaldeon. Eskerrik asko dortzatik. Zuei. Bai. Asiko naiz, etxeko zarrenakin, esateko. Bai. Gai, zurekin asiko naiz. Bai. Zu oso txigixe zinen, 10 urte baino gutxixo zenitun, baina ja sentitzen zenun zehoze etzeuela ondo zeure buruekin. Ze pasatzen zen? Bai, bueno, atxaldeon, beti esaten dut, historia berdine kontatzen dut beti, izan zen telebista ikusten, izen arraro bat entzun, da, oi, de repente buruk esaten dizu, jo, ba, hau esan, ba, hiru aldiz. Da, ez hirukin ez nago konforme, ba, sei izango die, eta behatzi, da, da hola, zizan histori guztie, eta oi, ba, behin gauza batekin hasita, gero beste gauza batzuta estrapolatzen duzu dena, eta bukatzen duzu, oi, bukatu nun, ba, amaika amabi urtekin, ba, gauero hortza garbitza juten, bo, oia jumainoren hortza garbitza nijonen, ba, komunen bi ordu pasatzen nituen hor sartuta, eta ja iristen tza puntu batea, ba, oi, lehen komentatu izuten bezala, esan barrauk ez du hone arte, ez na ondo, eta Idoiak esan duen bezala, azkenen, ba, paso zaioi, gaina 12 urte izan da, ba, bukatzen duzu pausoi ematen, ze ikusten duzu bestela irten bideik ez daula. Eta, boi, 12 urtekin, amakin komentatu nun, hasiera baten, eta, esan nion, oi, ama, ez nao ondo, ez dakize pasatzen zaiten, baino, baiten dituten gauzak normaltasun baten barrun, ez daude, eta nahi gaizki sentiarazte jatea, hasi que ez dakit ba, guazen laguntza eskatzea, edo zehoz irten bide bat aurkitzea. Ez da, ipaduzu, jo, komunin adibidez bi ordu pasatzen zenitula, eta ez gauzak ordena zehatz baten oti bertzen nula, hori zertan, pixkat, beldurre kudeatzeko modu bat, edo? Bai, azkenen beti esaten dut, noka, bildurrak gestionatzeko modu txar bat, dala, bo, definizio simple bat emateko, ez? Orduan, askotan guk ordena, guretzat ordena dana, ez da orden erreal bat. Esan nahi dut, zepillo batek zulotxo baten ustea, berdin du ezkerreko eskubiko zulotxon ustea, baina zuretzako zure orden hori, o buruk esan dizun, eraman barrauk ezun orden hori, ba, izango zen, hirugarren zulon ustea. Orduan, karo, eta segunda ze eskukin ikutzen dezun, zer, karo, bakoitzak gure konpultxo dauzkeu. Yeah. Orduan, suertez guain, jutentzea ikasten hoi eramaten, beti laguntza eskatuta hoi bai, eta ulertuta ez oso garrantzitsua da zure inguruko zuri ulertzea, ze pasatzen zaizun, zer ez, ze ba sentitzen dezun hoi, hortako ere kapaz izan barra aukezu pixka irekitzeko, lotxa galtzeko, horregatik gaude gaur biok hemen, olako nasmendu bat sufritzen duen pertsonak eta bere etxen dauna gure ikusten badigu, ba, pixka aurrea bultzatzeko, eta ulertute sentitzeko, ez da? Ba, hori da, azkenen, hori da garrantzitsuna, osea, askotan ni gaztean nintzenen, da lagunekin junda, o, ba, oi, kaleko marra bat ikusita, eta, ostra, marra hori eskubiko hankakin pasatu harrauk, eta ezkerrekokin pasa, eta, ostra, buelta atzea, eta lagunek zeiza ekain, da, ka, nola azaltzen duzu hori, amabost urtekin, ez? Ba, ulertu araztea jendei, ez dala guk, pasio ziten deun gauza bat egiten deula, ez? Baina ulertu esentitzea oso garrantzitsua da, pausoi, lehenengo pausoi emateko, ez? Hau dana gertatzen aizan inek darzuk, lau urte zen itun, ez da? Bai. Eta kontziente zinen ze pasatzezikon zuren ebai? Ez, oza, nik ikusten itun gauza arraro egite, baina, a ber, ezke lau urte nitun, orduan, baina denun, bueno, zerbait egatik ingo. Ez, humik ganinek gixo onartze dugu batzutan. Klaro, nik ikusten izkion iten gauzak, eta denun, bueno, bazakit. Elduak egiten duten zerbait izango, ezakit. Ez nizkion bueltasko eman ez da. Lehen justu konta dizu, baina, ze, klar, ulertu esentizia oso importanti da,
Eta zuri, psikiatra batek lagundu zizun, baina lehenuo psikologo batekin izen zinen, eta ez zan oso ondo joan, ez da? Ez, kuriosa izan zen, ze... Ba, oi, amakin hitz egin dakon, jaseitun, saiatu guien harremanetan jartzen psikologo batekin, eta lehenengo kontaktu txarra izan zen, ze... Ba, oi, ama bi urtekin, ume bat, psikologo batea jutea, eta jo, ba, ditu, kainei hau pasatzen zaio, bata beste, eta, ba, da, dana resumitu izan zen, son cosas de críos, ez? Eta, ostra, cosas de críos, ba, ez dakit, azkenen ume batek ama bi urtekin esatea zaudela ondo, eta horren beste denbora komun barrun pasa, o beste dozer gauza obeldurrekin gaizki pasatzea, ez da oso oikoa. Orduan, ba, jo, gendun ja, etorri ginen honea, Donostia, poliklinika, eta mendik guaindik eskertzen jarraitzen dio Joakini, ba, da Joakin Fuentes, ba, psikiatra infantil bat, eta arek ja zeitun kontsulta sartutakon esan zigun behitu, ba, ekainek dauke noka, eta hoi, ba, badaude modu gaurrea iteko, hasiera baten medikazio hartu behar izan nun, eta horreke bai asko lagundu ziten, baina beti atzetik egon barra dauke zure lan bat, jarraitutasun bat horri ematen, medikaziokin elkartuta, ba, aurrea aiteko. Da, dana ondo juntzen, hasi que... Ba, pozten eiz. Eta behitu zer dien gauzek, handi gurtatuta, Eider, zuri diagnostikau zitzaizun. Zuk ze sintoma zenitun? Osa, nik ez nun egiten ezer, osa, kanpon ikusten zenik. Ni pentsatzen ditun gauza oso arrarok, eta nik konturatzen nintzen, osa, ni nitun hamar urte eta pentsatzen ditun gauzak ez ziela erdi normalak, orduan, gaizki sentitzen nintzen hori pentsatzeagatik eta saiatzen nintzen ez pentsatzen eta gehioz eta, oza, geroz eta gehioz ari hau ez pentsatzea. Horren eta indartxugo, ez da? Claro, orduan iristen zan momentu bat, ba, negarrez hasten nintzela eta galdetzen ziaten zatik, zare negarrez eta nik lotxa maten ziten esatea ze hain nintzen pentsatzen. Zen nik konturatzen nintzen ez zelan normala. Ez sartu detaietan ez pasu nahi ez, baina pentsamentu hori pixket etxindauna gulertzeko edo nolakuek die edo nola... Ba, oso subjetiba da berez, oza, zuri gehien desatxe egit, oza, zuri gehien afektau behar dizun zerbait pentsatzezu demora guztin, eta ez da juten, eta ez da juten, eta demora guztin, oza, hoi lehen hau aipatu duen bezala zentrifugadora bat bezala, pum, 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 eta ezkenen, ba, nire forma kanporatzekoa izan zen, ba, negarrez hastea, eta neon egun guztia negarrez, eta ja santziaten, haizu, zegertatzen zaizu, eta ja nire amai konta union pentsatzen ditun gauzak, eta karo nire amasiera baten, esaten zen, oh, tipo, ba, igual zerbait imarko deutan, bai, igual bai. Modu baten, igual, anaxen, neban, barkau, neban aurrekaixek, lagunduzun etxien, igual azkarro reakzionatzen. Bai, asko, oza, ekainek ja bidea intziten. Ja. Baina beti, oza, beti da nik gertau da, oi. Azkenen beha, asko, ni baino askoz gehiago sufritu zon, ni, oza, ni asko zerrexago eukinun forma daten. Baina azkenen, oza, ez dara ez genek egun gauza berdinen zela, ze oso forma desberdinetan kanporatu zen orduan. Basiera baten izan zen, berdina gokeula, bida, behintzen. Eta, nahizta izen berdinoki, Jose, ez da kurioso higuel hitze egokin, baina lehen pixket hitzein deuna, ez? Zure noka geixo dauke kompultsibidadetik, eta zureiek obsesibotik. Ez, ikusteko etxien jendieke, nahizta izen berdinoki, ez daudela bi kasu berdin. Eta hor, elkarri asko lagundu dixo uste? Azkenen, zai edaz, alde batetik Eiderrena jakin gendunen, nila beste prozesu etapa baten neon. Asko zobeto sentitzen nintzen erekin, ja pixkat gauzak jarraibidek ikasitan euzken. Orduan, bueno, zai edaz, azkenen nire manifestatzeko era hori berea ez da berdine. Orduan, azkenen bai biok pentsamendu basorra zidaike, baino hori konpontzeko bidea o erabiltzea dituzun baliabidek oso desberdinek die. Orduan bat abestei aholku ematea etzan oso erreza suertatzen. Eta gaur egun, bikote, ze moduz adetela esango zerunketa? Gaur egun, bueno, ondo. Dortatik ondo baino, hoi batzutan momentu bat jugo dauzkezu, beste batzuk hobeto, pixkatik hasi barra dana regulartasun batez eramaten.
baino ondo eramaten deu, osea, arazon bat balin badauke hoetzen komentatzen deu, lehen hau bai bakoitzak bere aldea eramaten zitula gauzak, guain azkenen psikologa batea juten geha, eta psikologa horrekin, azkenen psikologa berdine da, eta pixkat pautak bastant antzeko die, orduan, bai, ondo etortzen zaigula, bai, gaizki gauden egia, hitz egiten deunen ja bastante fastidauta garenen da, baina beti dakizu zure arreba horreongo dala, ez, o bere anaie horreongo dala laguntzeko, hasi que... Eider, zein esango zenuke dala nokan alderdik gogorrena? Hasiera baten ez dakizunen zer daukezun, eta sentitzen zanen kriston pertsona arraroa, eta ez dakizunen zer daukezun. Gero ja badakizunen zer daukezun, nire ustez zailena da afrontatzea, ez? Osea, ja bakizkizu ze pausokin barra dituzun, bakizu zer daukezun, orain zure esku dago ondo jartzea. Osa jatzea behintzat, osea. Eta batzutan, ba, zailera, osea. Pertsona guztik bezala dituzu egun obegok, egun txarragok, baina nire kasun behintzet estresautan haunen, zulo baten sartzen nahi zaila dela hortik ateratzea. Bueno, oin ja izena daukela eta pixket geixo ezatu zela baitere noka, gaur egun egunerokotasunien zeueke hobeto amatu zute edo betire txak, bueltatzea. Bueno, a ber, nire kasu noi, estresa, oza, edo zer gauza estresantea gertatzen zaitena da, gogorazten ditena, pum, beti jumar naizela gauza berdinek pentsatzea, gauza berdinek itea, baino, ala ere asko ze normaltasunago, osea, asko zobeto nahu, nire inguruko kebaita asko laguntzen haute, nire familie, nire lagunek, denak dakite, osea ez dauket arazoik kontatzeko, nire mutile baita. Baita, nire kasun, ar, logikoki asko betu da, ze pasatzen zea egun guztie, ba, 16 ordu baldin bazatu ez nauta, 15, zure konpultxotan pentsatzen, guain hau inbarra dauket, guain hau beste hau, bestela hau pasako da, ez zaizkit gauzak ondateako, eta hor dut ja baliabidek ikusten dituzunen, eta erabiltzen dakizkizunen, ba asko, oza, asuntoa asko aldatzen da. Bai, beti etortzen die gauzak burua, ba, adibidez, ba, etapa txar bat pasatzen dezunen, bai, ba, zaiegoa da pixkata aurreitea, ez, baino, hoi lehen esan dizuten bezala, azkenen askotan, ondo egoteko batzutan gaizki pasatu behar da. Osea, aurreiteko bildur horiei ikasi barraukezu bildur horiekin bizitzen, ez? Nei. Ba, bikote, esko herrik asko etortzeatik. Oin nik ingoiz zuet spoiler txiki bat, oin gu jungo gea sofa eta bertan bukako dugu elkarrizketi, bale? Ondo jutzen dut. Bai. Bueno, ba, bazen, esko herrik asko. Haze, haze spoiler, da, Inigo? Zu herria. Bueno, bueno, orain, ja badakite, Inigo, orain, orain zer egin behar dugu, ez da? Atxaldeon. Opa, ongi etorri, bikote, eskertatik etortzeatik. Eta nozu interesgarria zuek entzutea. Haizue, biok nebarre bak izan da, eta biok noka izan da, horrek, behar bada, komplizitate gehiago eragindu urte hauetan, ekain? Nik esango nuke baietze, azkenen, Eiderretan erarten dauke, unadien desberdintasun, azkenen 8 urte die. Eta hasiera baten bai juten ginela pixkat, bakoitza bere aldetik, ez? Baina horrek bai lotu digula zehotze gehiago, eta asko nabaritzen da, behak, nik adibidez, 18 urte neuzkenen, behak 10 zeuzken, orduan, zure egunerokotasune 10 urteko neska txiki batekin konpartitzeko, banatzeko, ez da erreza. Guain behak 20 bat dauzken, nik 29, orduan oso desberdin eda, eta bai, asko, nire uste da asko lotu digula horrek. Gurasuek asko aipau ditugu hor elkarrezketan, behaixek urte horxetan nola bizitzen zen hau dana, zemuz aurkitzen ziren? Bueno, a ber, nire kasun hasieran zai izan zen, ze ama beti izan da pixkat begira zabal batekin eukitza bik lagundu digute, oza, beti lagundu izan digute eta beti egon die hor eta egongo die. Eta, oi, hasieran ez zan erreza izan barka, baino gero pixkanaka ulertzen juten diaiek ere ze pasatzen dan, zerrez, psikologak initze egiten dezu, azaltzen zaie abitu, ba, hau eta hau pasatzen da, bat abeste, eta pixkanaka normaltasunez hartzen saiatzen die, eta guretzat errezatzen bezala beraientzat logikoki ez da. Eider, eta ipatu dugu familia, ipatu dugu lagunak, eta ikastetxean, ikasgelan, zer moduz?
A ver, es que nere kasu bullying intziaten, baina ez horregatik, osea, baina lehen hau komentau duen bezala esperientzi traumatikok ba, areagotzen dute arazok eukitzea eta horietako bat uste dugu hori izan zela, orduan ba, ez auketa asko esateko nere ikastetxe buruz. Zuke kain, nola eramantzen nuen fase hori, ikastetxeko fase hori? Bueno, ikastetxen azkenen lagun erlazioa, ez? Ezu, baka hoi, lehen hau esan duten bezala, kalen egon da, eta jo, ba, duela mala urte, mengo marra guztikin igual txoratu eta bukatuko nuen egi esan. Eta azaltzea, jo, galdetzi zute zure lagune, eta zeba iten dezu hau, eta zeba, kao, zuz esan behar dezu, nasmendua dauket, eta adin horrekin ez da erreza, ez? Baina, bueno, gero behaieke bai, ez dakit onartu, o, ikasten dute, abitu, ekaine jau pasatzen zaio, benetako lagunek maite badizute horre ongo die, gero azkenen bizitzako momentu guztietan bezala. Maite dizunak eta importa diozunak horre ongo da. Eta bestela ba, pertsona juniten die, baina bueno, eskerrak lagun hona dauzketela, beti horre ondiela, eta ulertu dute, ez da erreza, baina aurrea egiten da. Bueno, ni gaur egune bai, lagun oso onak ditut, eta dena oso ondo. Gero gainea baita laguntzen do lagun horiek eukitzea, eta zure familia zure alde eukitzea, eta inporta zaizkizun pertsonak horregotea beti. Adibidez, nahi gehien kostau zitzaiten izan zen nire mutilei esplikatzea. Neugena baino hasiera-hasieratik esplika honion, ze gero esan unbi da, mutil honekin zerbait euki barba alin badet, jakin barko do, eta hasiera-hasieratik esplika honion, eta oso ondo hartu zuen gainea. Eta hor dut, ez dut inoiz arazoik euki horrekin behintzen. Eta ontsa bertan etxien, ba bueno, gaurko zaixo hau ikusten nahi dan bat emati, eta identifikaute sentiu da nahi, ze mezu bialduko zen isokete? Bueno, ba, azteko, zeo zertako bali izan badio gure helburue bete deula, azkenen horregatik etortzen gaunea, gubezelako pertsonak, gure nasmendua udauketen pertsonak, azkenen laguntza bultzatxoa behar balin badute, ba, lotxa galtzeko, hasiera baten nahi ez zitzaiten guain bezala atatzen esatea, jo, ba, bitu nik hau dauket, ez? Guain gaur egun lanen, lagunekin, osea, danat dakite nahi pasa izan zaitena, eta, ba, hoi, balio badin badie bultzatxo bat ematzeko eta lotxa eta bildurrek entzeko, ba, listo, gure helburua lortuta. Laguntza eskatzeko oso garrantzitsua dela eta esplikatzeko bere ingurukoei eta lehen hauek gainek esan duena maite zaituna hor egon behar da beti. Eta benetan ez zaituna maite zaitu egon behar duen ez pena merezi eta ez ukitzeko lotxaik eta laguntza eskatzeko pena merezi duela. Eta izue, askotan nokari buruz eta horrelakoetan humorera jotzeko iturera izaten da, ez da, bromak egiteko eta bat. Hori zer moduz hartzen da, Ekain? Bueno, a ber, azkenen mundu honetan beti iten die, ni barrun sartzen, edo, osea, beti iten die bromak, beti iten die, ez die guztu honekok, baina, bueno, bai jakin bardera maten, ez zuk benetan horren hartzen dezunen, ze pasatzen zaizun, gauza horiek bestera batea hartzen die, hasiera baten gaizki zaudenen, jo, gaina jende parreitea ez, esatez du, jo, ez, ke pasa ez, baina, gero, normaltasun baldortzen dezunen, ba, hoi, entzuten balin badezu oitako zehozer, o askotan lehen hau hitz egin dezu hemen, esaten, jo, pues, ez detin un tok, ez da tener un tok. Tok bat eukitza, o noka eukitza oso desberdin eda mania bat eukitza baino, ez? Azkenen obsesio bat daukeztu barrun, orduan, maniatik obsesioa batzutan, lerro oso fin bat dago, gure kasun gehiago, baino, ez die gaiek bromak iteko eta beti iten balin badia ba izaten da generalen lagun arten eta ez pertsona bat gaizki sentiarazteko. Bai, desberdina da nork esaten duen, nola esaten duen. Dozein pertsona etortzen bat zaizu eta japarrezkazten bada normala den bezala gaizki hartu behar dezu, baina hoi zure lagunen batek esaten badu zerbait edo zu zure buru eiburuz parra iten badu zu ez ezer pasatzen. Bueno, ondoriotara pasatuko gara, hemen astero-astero amaieran ondorio txo bat botatzen dugu, bakoitzak, zuek amaituko duzu, ongiritzen baldin mazizu, eta guasiko, gara norrasiko da? Bueno, nik orain ari horri, humorearen ari tiraka esango nuke, humorearekin kontuz hili behar dela, beti, ez da, beti, errespetu zegin behar direla, esan behar direla gauzak, ze hitza berak ere, tok eta nok eta askotan ematen du, gauza harinak esateko aukera, ez da, kontuz hili behar dela, eta ondo pentsatu behar direla gauzak, esan aurretik.
Bai, jo, zorizonak. Gaurrin jozuen lanagaitzik, zeuen arpeze eta zeuen berbie hemen ipini dozuelako, eta seguruena jente gezari oso lagun garrizia izango jakolako, eta zorizonak bai zelako lanketien jozuen konturatu ez nago ondo, laguntza eskatu, laguntza onartu. Onartu nor nazen, zelako nazen, zer daukoten, osea, zuen identitatea ez da noka bakarrik, zuek zarie osotasun baten, da noka da adartxu bat bakarrik, ez da? Eta hon horreri buruz, umore apur batea sartu nalizetie, horrek nahi dago esan, ikaragarrizko lanketa eta prozesu bat enjozuela. Hala segi, eta benetan ez, eskerrik asko izori torpetzi. Mina, eta esan, nebarre bat bezala oso bikote politxe ezatela, hori hasteko, eta... Bixket, zeuke psikologuna esan duzuna bezala ez, umien kontu diela. Babai, Gustavo ez osasun mentala umien kontu ere bada. Eta umiena da, helduena da, eta zaharrena da. Orduan, ume bat geizki da hola esate bat demaigu, errespetatu daigun hori, eta ez daigun harinkeriz tratatu ez da. Bueno, nik esango dute edo zer, gertatzen zaizula ere, edo zerre daukazula ere, izan noka edo izan beste edo zer, edo zuk esan duzu bezala, benetako lagunak beti horregongo direla, eta sobran daudenak, lehenago edo branduago, sobran egon daitezkela, orduan lotxarik ez edukitzeko, inigo momentuan. Eta, zuek zer diozue, Eider? Lehenago esan duan, ez eukitzeko lotxa, benetan laguntza eskatzeko ez balin bazea atrebitzen jutea ja lehenengo eta medikua juteko zure amana, zure aitana, zure lagunena erosona sentitzen zean pertsonakin, baino kontatzeko, eta benetan ez dela ezer pasatzen gaizki balin bazare hobeto egongo zea, eta normal-normala zea labizin ez eta gauza hauek eduki. Baitzeko egain? Nik esan... Zakit ondorio bat, edo pixkat remarkatzea, azkenen gaur egun suertez gaixotasun mentalak eta olako gauza guztik pixkat gehi ulertzen die. Eta usten dut oso garrantzitsu edala, garrantzi ematea gai honiz, gaur egun bizigan mundun bakoitzen estres gehi dago, bizitzeko, oza bizitza oso azkar dijo, eta zoritxarrez olako gauzak gehioa idia azalarazten, orduan behar danen laguntza eskatzeko, jendei ulertarazi lagun hona batzea, bikote hona edo familiko kide hon bat, ulertzeko, laguntzeko eta horreoteko berekin. Ba, eskerra biok etorri zareten. Eskerrak hau egon bilatzea bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Lazerat, handi bat izan da zuek hemen izate, asko ikasi du gaur ere. Bai. Espero dugu pauso txiki bat gehiago eman izana, eta zuei ere bai, Idoia eta Inigo, datorren astera arte. Eta kanpora goaz orain, Gontzalek beste bideotxo bat dauka, okeraz bali magode zoologoren batekin edo egonda gaur, ez? Bai, baina eguraldiarekin zerikusia duen bideoa da, eta zoologo batekin izan da. Zergatik, begira. Zuek etxean bero-bero bibazuek ikusten zaudeten bitartean, gu hotza pasatera zarautzera etorri gara. Eta egia esan ez dakit jende asko egongo badan, baina txoritxo batek ezauzte atzo zarautzarrek bizita berezi batekin zabiela. Zuk zelan egiten diozu aurrea hotzoni? Ba, itxian ondo aurrikatu, temperatura badakizu, gora itxotzeko estufa, nahiko lan ematen du. Bi grado ondaga abian. Alanda ere, animaten zarete paseotxo bate batera, ez da? Unero, unero, gu daukun edariak inibilien bihau du herri hor. Bestela etxian geltzen bagara... Etxeko jendeak ez dut ikusi, baina guk bai ikusi dut zugu, urtetik urtetan, oindik atzamarrak badekozu, zeo, ja, jauzi atzuzdanak. Ez, guantik bazka, azkenean urteta ekipauta jute da, trajiakin, guantiakin, hanketan ez, oza, azkenean aurpea bakarri guztze gu, orduan, nahiko ondo bat. Zer matka bakarri dozuz? Ek iru. Eta nahikoa dira iru kapa? Bai, niretzako bai. Eta galtzerdiak? A ber, lodi-lodixak. Nik iru zara ikarriotean. Zer. Nik ezeko totxik hemen. Bastia zea, Nire daukaz, iruro eta ama bost urte indan hau. Horren korrika etxera eta txokolate beroa, ez da? Bai, justo zain hau nire biletotzeko da hori, etxera.
ziur platoan eta etxean, bero-bero gongo jesela, baina ez da gure kasua. Ez, hemen txegabitza, txanuaki, neskoa poltzikotan, eta bai, hotza pasatzen. Josua, atzo adibidez, hemen zarautzen, normalan ikusten ez dugun animali bat ikusten gendun? Hori da, bai, Martin Arrunta edo Arao erdera, zagertu zan egaztila, bai. Jentak pentsetan dago pinguina dela, baina ez, ez da. Ez da pinguino bat, negazti hauek, nez eta pinguino itxura euki, jendea jakin berduna da, pinguinoak ego hemisferioan bakarrikan aurkitzen diala. Egun hauetan fokak ikusi ditugu Getarian eta Donostin. Bai, eta nez eta jende asko pentsatu, beste Martin Arruntaren kasuan bezala, ez dela normala, gure kasuan eta gure itxasoan, hori, itxastxakurrak oso ohikoak dira. Nazkenean eguraldi hotzak edo kasu honetan txarrak egiten duna da, itxasoa dez, zakartzia. Eta zakartze horrekin, bertan bizian animali asko, bai egazti, bai itxasu gaztun eta bat, nekatu egiten dira. Gu bezala, gu hemen nekatzen gehan bezala, ibiltzian korrek egitean, behaiek de itxasu zakarra baldin badu, nekatu egiten dira. Hemen egoteak, adierazten diguna da, arazoren bat badagoela. Guk horrelako egoera baten aurrean, zer egin behar dugu lagundu, pakean utzi? Honena da pakean utzi, beti izango hori onena, zen azkenen negatuta daude edo gaixori daude, estres nivel oso handia dituzte, eta behar dutena da, hori, pakean utzi, lasai utzi, errekuperatu eta itxasua bueltatzea. Eta Josua, zuk zelan ingo Josua aurre otzoni egun hauetan? Aldeten denbora gehiena etxian pasa, eta listo, suposatzen beste guztia bezala. Gera, etxan bak egiago izango zarete egun batzuk barro, ezta? Bai, hemen digan lau egun eta ego, aita guzti jo ondo balin bai jua, aita izango nahi, zordun bai. Zenak Josua eta, bueno, ondo pasatu egun hauek. Eskerrik asko. Oin baino bat emango gu, ezta? Venga, bai, ideia estaldatu eta guazen ba. Gontzal, eskerrik asko eta Josua zorionak, Ederki, mil esker benetan gurekin izatearen. Eta gure gaurko gonbidatua bai hementxe da, benetan indar handiz dator, flow handiz dator, musikaria da eta euskal musikari arima eta kolorea gehitzen dizkio. Afrika Biban, arratsaldeon. Arratsaldeon, kaizo. Arratsaldeon, musika kolore asko izan dizake, baina arima beti bera du, Afrika. Arima? Bai. Baltza. Dana baltsa dekot, arima baltsa izan behar dut, bai. Eta musika zure azken kantu berriak, kantu bideoklipak ere bai, badauka arima hori. Dana, bai, musika baltsa itzen dut, ordune hori. Gero esango txuek. Ez dakizu ze pozi gauden, hemen zaudelako, eta gauza asko dituzu guri kontatzeko, berrikuntza asko dituzu, Afrika Bibank iragarkiak eta berehala gurekin hemen. Arratsaldeon berriz ere hemen txegara bueltan eta esan bezala gaur musika izango dugu gurean. Artista haundi badator, berak esan bezala euskal musikari kolorea, arima, beltza. Jartzen dion artista haundi bat eta gainera bere abesti berriarekin dator. Gurekin da, Viva Afrika Bibank! Eixo Afrika, arratsaldeon, hori arratsaldeon. Zungi etorri, eixo? Zer ondi Afrika? Bai, zer ondo hemen zaudela? Bai. Zu, Afrika, urtarrila, aizea, euria, elurra, hotza. Zelako egora aldi. Eta zure musika eta dantza hau, zer dira, erresistentzia bat? Eta berotzeko ambientia. Bai. Ez dakite, oso gauza txarrak pasatzen adila, eta gero egora aldi honeaz, baina esan eban, venga, zozer dantzatekoa inbirgo. Zerre beroa, ez da? Zerre beroa, bai. Beti musika dantzagarria egiten duzu, alaia. Hori, zeratzen az, bai. Zuke, hola, doinu nostalgikoak, baladak eta... Egiten dut ez, bai. Eta ganera, iru ero deko daz, eta asko gustaten jat, bai, momentu sentimental hori egon birra kontzertu batian. Eroso sentitzen aze holako musikia bezten, bai. Eta jendeari, publiko hori ere gustatzen zaio, ez da? Nik uste baietz. Hauzi pixka bat, ez da? Uste baietz, ez? Nik uste baietz. Betxatu be, bai. Bai. Bueno, orain datozen gure bilagunak oso balada ez dira, ez da? Balada izango dira, ez? Bala. Bala, bai, hori da, hori ondo, bala, bai, balada ez dugu, uste, erromantikoak ere, ez dakigu, alaia... Erro. Alaiak eta biziak, badira, Biba Agus Barandiaran eta Biba Marta Elvira. Aipa, mira. Balada, balada. Balada, balada. Balada, balada.
Fabrika onda eta aspaldi. Ze gustura. Hori ba, hori ba. Ze ondo, ze ondo. Dantza egitea gatoz. Bai? Ah, bai. Bai, bai. Bai, bai. Mirantza ikera beto. Dantzan sartu zarete. Nola ez ez? Ni hartzatik fan nahi zola, zede, ez, hola, ez, hola. Ni dantzane, ni jotzera banator, nahi hau zu jo ingo, bai, dantzatu ez. Baina guztu jo. Eta Afrika kabestu inberko. Bai. Ba, karo. Zatzen manazo. Zatzen manazo. Zatzen manazo. Zatzen manazo. Aguzu jotzen ari zarenean pixkat dantzatu ere egiten duzu. Bai, hori egia da, buru egin. Mugimendu bat dukazu. Askotan esaten diat, ia zo pentsatzen duan, eta segatik buru erekin egiten duan. Anto, bai, momentuan sentitzen dana. Aguzu, folkarekin lotzen zaitugu, baina ze beste genero entzuten duzu? Denetarik, bai? Denetarik. Bai, bai. Eta Afrikaren musikani beti da nik entzun dez, bueno, Ferminekin eta alakoekin, etxaiak egin ere bilitako da, garai haietan, laro eta margarren amarka da inguru horretan, eta ni salian nintzen, eta neu gorriak ikusten joaten nintzanean, han zegoen Afrika. Hortzen, eban, danetan dago, eh? Hori da, hori da. Bai, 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 bizitza, urte asko, bai. Bai, nik ere txaiak ekin eta garai haietan ikusi izan zaitut. Bai? Bai, bai, bai. Hori nek izan nik? Bai, bai, bai. Ikusi antzat, behar meni hori egotan. Fan asko dauko. Formal irudia zen euken, ba? Formal irudia, ez? Bueno, eso. Bai, bai. Ez pentsa, ez pentsa. Ez pentsa, bale, bale. Tira, Afrika, duela amabi egun urtarril otzonetan abesti dantzagarri bat kaleratu diguzu. Musika izenekoa. Musika. Zergatik, musika. Ba, egin eban momentuan egon olan pizkate goibel bakizu. Eta ipinin eban zane kaskuak kalera juteko, eta zane eban, musikiak, musikiaz dan astuitzen dut. Tristen hau enian, problemak eta holan alde batera usten dozuz, eta esan eban, hau da dan aneritzako. Behin eban kanta hori dantzatekua, jo nintzen estu izura, eta esan eban, benga, ba, emongo txaua ikaina oneri, eta omen alditxo bat egin gotxaua musikiari, ez? Baiz, letrak horrela dio, adibidez, hau ez da aldatzen dantzatzeko dekogun gogua. Bai, hori da. Hori ez da aldatzen? Hori ez da aldatzen. Ba, pentsat, nire kasuan ez da aldatzen. Ez da pentsatu. Bai, da tristen hau enean ipintzen dut musikia, en plan, posik egoteko eta dantzateko, en plan, etxian bakarrik. Bai, etxian bakarrik. Bai, bai, asko. Abestu eta dantzatu, eta amago ireaten hau, en plan, honek, jota dau, jota dau. Zoratu inagu, zoratu inagu. Bai, bai, baina guztate jat, dantzaten da musika ipintzen dut batxutan, DJ-a, DJ-a zezinioak egiten dut ez. Da ikusten dut hori, hori etxian ez, hori jakal. Etxian, jo bakarrik. Gaur egun egunero, etxian, orduan, anean, lan egin. Etxian badeko be, dantzateko guak, da hori zan eban, ez neu bakarrik. Eta gaur egun ze estilo egiten duzu? Ze estilo zate dago? Ze dantzagarria bai, bai? Estilo bardina, disco soul esango neuke neuk. Bai. Bai, hau da en plan, disco soul, dantzateko en plan, nahi. Bai. Hemen ez zuten ari gara. Venga, tirapu. Bai, baduka... Hori da. Bai, duela urte bat, pixkatatzea eramaten gaitu, ez da? Bai, hori da. Moloko ezagutzen duzu talde hori, ez dakit ezagutu zen. Moloko? Ba, kanta bate, bueno, euren kanta batean inspiratu nintzen. Baina egia da Euskal Herrian horrelako musika ez dela egiten. Ez da egiten. Talde gitsi daude. Ez da egiten. Zuba, karri gitsi daude, kasi. Neuk... Baina euskeraz gainera eta... Beste talde bat ez dakit esan ditzen dan, getxokoak biranak bebai, holako zoze erreiten dabe, baina zaila daue. Zaila da urtzitzea. Moloko. Gara, hau da. Tirapuri eskatu eta... Apa, zirapiru, momentu, handa. Bai, iha! Da. Beraz, badauka. Oienako musikia guztate. Esan daiteke alde estetiko, alde artistikoaren mailan jartzen duzula, garrantzian? Bai. Bai? Importantia da, bai. Beintza zaiatzen az. Bai. Ez dakite... Linea bat jarraitzeko, ez? Musika bat ditzen badozu, ba, imagina, ba... Osotasuna dena, eh? Bakarrik irudia eta dena egiteko bat. Bai, hori da, hori da. Hau, elkarlan bat izan da, ez da? Rock Lirekin. Rock Li beti lan itzen dut beragaz. Bai. Beti. Eta zer gati? Hau da, neuke, ba, uletzen dugu elkar txikitatik, bueno, gazten intzenetik ezagutzen dut. Oindela, hogei urtero, pasadirez, da musika elkarra ezeitzen dugu, ordune, esaten dutxat, hau, da uletzen dugu zer esan birdo da. Ez dute holan azalpen gehiagorik emon bihar esaten dut, hau, eta esaten dut, bale, listo, tirititititit, supererra zeitzen dugu, bai, elkar ezagutzen dugu. Ze ondo. Baldin, eh. Eta Afrika, bideoan zu agertzen zara gehien bat, baina koreografia ez da zurea. Koreografia nire lehen guzinak ineban, Ginea Ekuatorialetik. Esan otxan, haber, berdo, eske bera da artista bat, dantzaten dago, presentadoria, bai. Eta esan otxan, berdote... koreografia bat, eta bera, oh, superposit. Da, etxetik. Ara, horra saltzen da. Hora, arkia. Wau, oso ondo. Prestatu zizun horretarako, zin. Bai, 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 bai.
No le dicen a la gente. Pero es que Jesús en sue. En sue. Instagram da Mairiki en sue. Es que vete al dachen daute. Esaten los chates al datu horren beste segero. Enas acordako baina bai. Riki en sue. Ah, artista un día, ¿eh? Oso. Ahora que se han ido... Esan erresa baitxeko, ¿eh? Bai, en plan, da, esan, egin eban super erraz. Egingo zion, egingo zenio letra en itzultzen eta hola, ¿eh? Bai, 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 esan dago, jakin birdo zer esaten ari zaren da. Hori da, zeria dantzatu edo, ¿eh? Bai, bai, super mako. Eta horrek esan nahi du, artista izatearen kontu hau gau familia koere badela, ¿eh? Bai, bai, da bera ni baino gaz, bueno, eske super gaztia da bera, oita iru urte gazto. Orduen, bai, gaztia da, eta familia izan artista asko dauz, eh? Nere familia izan, Afrikan da, men bai. Haundi zena neunaz, baina bestiak hor da. Haze haundia den musika, ez da? Musika metalako. Bai, bai, beti egondan ere bizitzan musikia. Bueno, Afrika, besti berriekin zatoz, baina guiak nahi dugu, ea zuzenean izango te dugun, zu ikusteu beratik. Ba, ber, horretan gabiz, a ber, eske nahiko gatzadan ere produktua saltzia, eh? Bai, bai, bai. Eske bai, hemen lau estilu lantzen direz, hemen Euskal Herri jantan hori ez da hoien artian. Bueno, orduan saldo egingo dugu Afrika. Ba, ber, a ber, ez da ganera oso onditzen dugu, Kriston banda dekot musikari haundizak, eta kriston espektakuloa da, benetan, eh? Dantza egiteko, musika honetan... Dantzateko, disfrutatzeko, bai. Bueno, otxaiak amarran badekote jaialdi batean egon, erandizon, gure jaialdia, da horre ipiniko udana, haberre kontzertu gehiago bat aratzen dira. Pasemo musikari zarete, zuzenean edo, ze formazio eramateu zuen. Zazpi musikari, bai. Ze formazio. Bi korista, baterizia, gitarrisa, bajua, teklatua, eta neu, 6-7 esan dute, ez? Ez dakit, baina, batzua dira bintzat. Badakizu guztaten jatala holan, batondizak... Big Bang. Bai, Big Bang. Hori da. Bueno, apuntatu dugu, erandio, otxaiak amar, hori da. Bai, otxaiak amar. Eta azteko eta gero iatzen. Hori azteko eta gero etorriko diren beste guztiak, eh? Bai. Bakizu Afrika Big Bang, benetan, gomendagarria. Aizu Afrika, eta telebistan ere ikusi zaitugu, ez da ez una noche de rock and roll. De rock and roll. Zaioan, nolako izan da zuretat esperientzia hori? Bua, super ona. Bai? Ondo pasadot. Bai, zaiatzen az, beti zozer egiten dutenian, ondo pasatu, ez? Bai. Da hortzen, bueno, pasada bat izan zen, Leire zagutu neban bebai, Leire Martinez, Dani Oio Segaz, Dani neuretaldian daue bai, eh? Baita. Bai. Ta, bueno, behatu. Giro politaz eta rock artistak. Pasada bat. Hau frisen gratu zelena. Emozinoiz beterikua, bai. Negarrin genduan, barre asko bota genduan, denetarik egon zan, musik asko. Oso ondo pasadot. Ikusten badu ze programa, ikusiko zu. Bai, bai, nire ikusiko, batia bintzat ikusi ditut, eta baina telebista saio batean, lehen da biziko esperientzia du ez? Zoin dala, 20 urtero nintzen bebai. Josuz, Maria. Telebizinoian, bai. Kalera programian, Iban... Iban Garategaz. Bai, non egon egon bakalian galderak itxen, eta holan... Bai, hamen irakasle, bezala gainera. Bai, hamen coach. Coach. Nola bestu behar duten, eta ez da egiten... Energia emoten nintzen egure. Toda la vida irakaslea, bai. Zea holku ematen zen izkien? Hori da. Ba, izan zuzeu, da barrundako zuno ataratzia. Hori erraza da. Hori da, hori beti esan. Hori beti esan. Ez ki hori nire itxak esaten hau beti. Izan zeu, da gatza da, ez da erraza. Horregatik, beldurra da hori. Bai, beldurra deko, eta ez dakite eragin asko dauze kanpotik, eta beti zauzolan bestiagaz konparaten, ez dakitzen, eta saia da, zeure burua topatzia. Neuk, ze, tardatu nazolan, urtiak eta. Baina hon, ja, ez indote beste... Ez lotzatzea, talako kontua, ez lotzatzea. Hori da. Programa honen ideia izugarria da. Ez jende du pila badago, musika, hola, betidan ibiz izan duena, eta hoa indikan, ez dute zer hola, eta han aukera izan dutela, eh? Eta nagusizek eta hola. Horretzako amets bat izan da. Pozpozik zeuden, eh? Oso pozik zeuden eurek. Eta neure bai. Bai, batzuk musikari profesionalak direz, da bestiak ez, baina, bueno, musikariak azken finean. Abantzari gabe. Da horren txako izan da kriston oportunidadia atarapeko lan. Ja, musikoak eta nahon ziren. Bai, postela rako. Ondo pasatzeko oportunidade galanta izango zen, Fair Saturday Bilbon egin zen utena, 2300 lagun sekulako festa antolatu zen uten. Ikusiko dugu? Bai, ez ere ez. Ez dut ikusi nik, be. Happy day. Oh,
Gorputz honetan ikasi ahotsa deatzen dan. Gorputz honetan ikasi ahotsa deatzen dan. Bai, bai. Baina ematen zenuen. Bai, bai, bai. Bai. Printxesa bat, erreina ez, baina printxesa. Izugarria. Ez nire nago ikusi, bez. Zorieko horrek ere da. Ez que kantau etxikitzatik ezautzen dut. Lehen, bueno, txikina nintzen nian gospel talan, abesten eban, da kantau abesten eban, baina koruak itzen, inoiz be hor aurrian. Bai, bai, lehenengo hau txat, eta gainera atzetik, zelako panda dukazu, ez? Bai, bai, bai. Eta zema musikari, eta kabezu dariak. Eta emozionatzen eguan. Ez dut ikusi hau, eh? Oina ikusten harinaz... Enbidearekin ongo da. Eze, polita. Zizterak, tola, okatut. Ikusten baldin badu, enbidearekin ongo da. Endetza, endetza. Bai. Oso ona. Tal, elongo kobidere honeaz esan ditzen direz... Iniars. Inoiz ez dut erabili, bai. Dai, hori. Da, neguan horren planez, neguan, onden txuten... Eta momentu bat esanen, venga, Afri. Dale, ondo pasata, listo, da pasain eban danatik, da ondo atara zan. Erlajatzen zaren ean gauzak ataraten dire. Ez baina, benetan, atzean horren beste jende ikustea zuri koroa egiten. Bai, pasada bat da. Maten eban, buelta eta zaten eban, guau! Denen erdian, zaude? Mogoion jente zegoen. Atzean koruak, aurrean publikoa, denen erdian, erdi erdian, zaude? Bai, da erdizian, zauz, bai. Bai, bai, impone, bai, eh? Bai, pixka, bai. Bai, berti hori bai. Bai, bai. Nek beti, eh? Bai? Ezen ari zura noanian beti nervizu pintxenaz. Onaino, bando, sartu baino harina horre kamerinua nervizu neuan. Hola, zutikai bueltak emoten, bai, bai. Benetan? Gero lajatzen ez beti, beti, ne. Amak izaten hau, ondino, ondino, nervizu pan. Baina, ona da, eh? Hori izaten dute behintzate. Ez da, baina beti zehozer... Zeuk be bai? Bai, bai, nik uste bai, bai. Errespetu puntu bat izango da? Bai, nervio puntu bat beti ukitzu zu barruan. Ni bai, ni bai, beti ukitzu. Bai. Afrika, baina errepikatuko zenuke? Bai, noski. Bai, ez da. Bai. Agian nik egingo nuke, imaginatu. Adik ez eta beste. Etorri neuaz, etorri neuaz. Jo, bortzak, jabezuten, happy day? Ba, happy day. Why not? Why not? Why not? Dira, ba, Afrika musika bere abesti berria aurkeztera etorri da, baina aurretik ere lan asko egin ditu Afrikak, eta gozatu egingo dugu, hau xe da Afrika Bibank. Giako ezan doptizu It's time to revolution, time to revolution. Politak, eh? Zer gauza indogun bizitzian, eh? Una proiektu, zer bat abesti. Para barik. Zu baino egitza. Hori, ba, notu barik egitza. Ogi, ogi, ogi. Unkitu egiten zara, eh? Bai, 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 emozionatu naz, bai. Bueno, eta beti, beti emozionatu naz. Eta zer geratzen zaizu egiteko? Hori dana ikusita, eta dako ibini deluzea, eta... Ez bait. Zo zer berria dokitu zuburua. Zalan artistiko kibinozu. Bai, hori, ze estilotan sartu nahi zuzure. Egin dobe bai, pelikula bat egin eban. Bai, pelikula batean, hile bat, ze faltaiat. Bota, bota, baina zela nahi zesan. Liburu bat, liburu bat. Hori egin behar da, liburu bat. Liburu bat. Zure liburu idatzi dezaken norbaitek eta agian etorkizunean idatziko du martista batek. Afrika Bibanken liburu bat. Izan, ez duetxu ekin zemuz moldatzen zara. Oso ondo, ez dekote umerik, baina oso ondo moldatzen zara. Bai, bai, bai. Ba, azte honetan, landaberri ikastolan ibili gara, lasarte horiak. Eta, zuri buruz galdetu dugu? Ai, ama. Zi uste zu? A ber, beldurra eboten, segun minak direz. Beldurra bat, zea. A ber. Ikusiko zu, azte honetan zion do pasatu dugun. Zuri esker. A ber, a ber. Azte honetako martistak. Hortxe.
pasatzen zaizu, bizar, begiratzen diazu. Lotxatu baize. Bezan baina. Aner, zen muz daude? Ondo. Bai? Eta izar zen muz dago? Super ondo. Handa dezuen gurasoak, lagunak, bizilagunak. Parre egin pixi. Amatxo, gaur dilista prestatu txorixokin, afaltzeko. Ba, izagatik gaur jangela moa daude. Justu dilista! Ze gai daukagu gaur eskuen artean? Ze gai, oser esan, neska bat. Afrika. Edo Amerika. Afrika. Edo Europa. Afrika. Ze Afrika? Afrika kantante bat. E-O-A. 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 Afrika bang. Bim bam, toma lakazitoz. Hemen dauzkat iruneska. Iru emakume. Hau alda Afrika, bim bang. Argi? Afrikak dauka lopardoaren jantzia. Bai, orduan bada edo ez da? Ez. Ez du itxuraik. Ez. Da morena. Izan daiteke, ez? Ez. Hau da. Hori. Ta zuei, ze musika mota gustatzen zaizue? Guazen. Roka, zirgun bestak izitu ezagutzen. Roka. Roka da ronkarrola. Rokarron. Makasera bezala esan dezu. Rokarron. Olatu bat, biolatu. Nik amuditen gauza asko izan dut. Bai, ertzaina. Bai. Ertzaina. Ertzaina. Ertzaina zer da? Ertzaina. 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 En polizia. Bai, polizia bezala baino gutxiko gintzen. Zulertzen. Ta masajista. Az, Jo, izarze ondo, txika. Guato. Iasko. Iasko, txapaz. Itzen aiz. Eroso sentitzen aiz. Zake, Afrika gustatzen daigu? Bai. Zero eta jartzen diogu? Ona. Ona, ez? Aupa, Afrika! Ba, orain etxeko lana dauzkagu. Prestatu behar diogu galdera bat. Bai. Bere saltza udete? Bai. Orain txegatoz. Ara, zela jopa bini! Musu bat emanetan. Ke asko. Hola, jasu behar dia, Hori makina bat da, Baina, bueno, izan maite zatu. Hala ere, berdin. Lazertu erako umeak mundiala dialako. Galdera badaukat? A ber. Daukagu. Zuretzako. Bale. Zorko gogoratzen, baina... Ea, hauen galdera, hortxe. Handago guri begira. Hei, orain. Bale, zin da zure abestiriko gokoena? Izan? Muxu! Agur! Hey, ho, let's go! Oso galdera horak. Oso galdera zaila. Hainbatekin geratzeko komedia. Hau, eski ez dakitzein dan, ez ingo neukesan. Pare bat bota. Pare bat bota. Egunaren arabera izan daiteke. Egunaren arabera izan daiteke. A ber, zein izango den. O, eski ez dakit. Arrapatu nazu lan, esan aldo gero zau, pentsauta, venga ba. Arrapatu nazuen plan, Horrek ingo dugu beste atal bat, eta zubitartan pentsatu. Pentsau. Bueno, ea uzten dizugun konzentratzen eta pentsatzen, ze atal hau zurekin egin behar dugu. Bai, eta zela ningo gordun. Bueno, bi gauza batera. Bai, eta bi gauza batera, egongo gara hemen, eta egongo gara hor beste aldean, hor norbaitako agulako. Argi Salgado, arratsaldeon. Arginie! Argi! Afrika! Afrika! Bueno! Afrika! Ez da gizena zure arpegi abintze bertan ez nikustea. Hala! Argi, nire arginie. Aurkeztu diguzun hor da argi? Argi da dana nire txako. Nire lagune mina, nire mokusapi. Ez que negarritzen dau, emozionatzen da eta ezin dut askorik esan, hasiko da bera negarri. Beti. Da nire laguna.
Bai, maite dut asko. Ze guapa zau zen argi. Ze guapa. Eh? Nik asko. Aizu, argi. Ez dakitzen zela kon kristo, un kamara deko da ene menetzean nire aurrian. Aizu, argi, nola ezagutu zenuten elkar? Joa, gainera. Nola ezagutu zenuten elkar, gogoratzen zu? Bai, klaro, bueno, a ber, bio, que algortakoak gara, eta, bueno, dekogu lagun pillo, en plan, arreman modun, eta, bueno, ba, nire nahien bitartez, algortako jendeen bitartez, ba, azkenean ezagut eginean, eta hortik aurrera jarraian, eta, a todo gaz, beti. Bai, Afrika, hogei bat urte pasako. Hortik aurrera, bazdakit, bendela, igual, hogeita, ez dakit, ba, hogeita... Hogeita bost urte dola, bai. Urte dola, gutxi gora bera, ia. Bai, bai, hogeita lago, hogeita bost bat urte, eta horrein dikere konexio. Handia duzu Afrika, nola lortzen da hori? Ba ez dakit, eske ez dakit. Ia, ia, egunero ikusten gara edo, ez bagara ikusten berbaitzen dugu. Eske lagun mina gara, ordune emozionatenaz bera ikustiaz, eta bera emozionaten hau ikusten hauen ean kontzertutan da, lan beti esaten dut argi mesedez, eta negarritzen dauta dana, beti, argi mesedez, zenbat aldiz ikusten gazu, eske, ai, emozionatzen da. Naz bere, eske, maite dugu elkarrezko. Vamos, osea, incondicionala, hori da. Incondicionala, muerte, sister. Ez que gauza asko pasau zelkarreaz. Onak eta txarrak, eh? Asko. Da horrek lotxen gaitzen. Oso. Bai. Baina txarrak ez dira izan entxarrak egia, zan pentsapen badugu, ez, Afri? Ba, behin pasata ez. Baina momentuan bai Sirian. Baina pasata ez, hori bai. Hori bai. Bueno, pentsatzen dugu... Baina hori bai erakusten, bai? Pentsatzen dugu argi onak izango direla etxan egiten dituzuen afariak. Baina afari horiek egiten dituzunean, nor kozinatzen du? Nik. Eta zer? Eta oso ondo. Eta zein dira zure plateri zarrak? Zer, kozinatzen dugun? Fua. Plateri zarrak, bueno, ba, asko deko da segia zan, eh? Egiten dudana, dana ondo egiten dut. Afrikari zarrak. Dena, hori da, nire. Hortan utxiko dugu, hortan utxiko dugu. Igarritzen da laguna garen, ez da, en plan, basilak. Afri badaki. Bai, dena itxen da ondo, eh? Naiko ondo. Bueno, izarrak, ez dakit, arraina labean, okera labean, ez dakit, depende, batzutan etorri gara gazkaltera, eta... Zerbait ingo, ba. Eta neuk ardaua, eta musikia, eta endotxa, eta berbait endot, musika, ardoa, eta... Eta kompainia. Afrika, zure lehenengo diskorako argirekin grabatu zenuen aparteko mundua abestia, zer hori itzapen dituzu? Ba, oso onak. Geunden supertriste, eta berak esan, venga, jungo gara bultatxo bat emoten ez dakiz zer, eta kotxi hartu genduan, da txakurrak eta, eta momentu batean hasi ginen esan eban. Eske, hasi nazi inspiratzen. Egin gogu ebizon artian letra bat da. Lemoizko zentralera junginen, gogoratzen dut, Papri? Lemoizera, da hortzen eba txoritxuak ikusten, hau ez dakiz, pipipipipi, eta hasi ginen idazten, da bizon artean egin genduan letra hori. Eta emozionaten da, beti. Azten dutenia, ai, geure kanta. Eta argi, zuk diozu, abeslari frustratua zarela, zergatik diozu hori? Bai. Bet, bueno, Afri badaki, nire guztatuko litzerak epillo izatea abeslaria, baina badakit, dutxan oso ona naz, eh? Oso ona. Niretzian bakarrik abesten dudanean, be bai. Bai. Oso ona. Lagunen artia. Eta, bueno, ateraten garenean en plan hortik farra modun, be bai, playback onak egiten ditut ere, bai. Bai. Nire modun eta nire erara. Bai. Afrika, ze etorkizun ikusten diozu argiri? Guztatuko litzerak, kantari gisa. Kantari morun, bueno, koruak eitzeko ero lan, agien bai. Ez dau txartu abesten, baina, bueno. Agien, da. Obeto kozinaten dau. Afrika, dena esan duzu duzu. Dena argi duzu duzu. Aizu, argi, azken Afrikaren azken kantua, musika, gustako duzu, gustatu zaizu? Bai. Nire Afrika egiten duen guztia gustaten jat. Osea... Sentitzen dut, baina ez naz neutrala horretan. Eta bere apoio ikondizionale, bai, así que... Bai, gustaten jat. Kantateratzeko ez galdetu argiri, beti esago du, superona, kanta mundiala. Ez que ez dugalduko. Beti. Zer gustaten ez baiak gustaten hau, eh? Bai, eso sincera, bai, gustaten Afri. Bai, bai, claro, noski. Hau esat gustaten, hau esatu letxen, baina bueno, bai, bai. Horregatik gara lagunak. Hori da, hori da, hori da. Bai. Argi, eta guk ez... Egiak beti aurpegira, bai. Guk ezagutzen dugu Afrika telebistatik, eta beti ikusten dugu oso urbila, oso alaia, baina parez-pare nolakoa da, Afrika? Zuek ikusten duzun modun.
Afri ez dago engainaten, osea, telebistan agertzen den modun, etxian da hola, lagunekaz, familiakaz, guztiokaz holanda, transparentea da. Bai. Benetan. Osea, ikusten duzuna hor bera gazauzenean, transmititzen duena, da leku guztiotan. Naiz eta jende ez ezagunekaz egon, edo lagunekaz egon, langunekaz, berdin do. Osea, berdin berdina. Eta Afrika bukatzeko zer da zuretzat argi? Dana. Ez que eso zerre dekotenean problema bat, ero posik nagoenean zo zer kontatzeko lehengoa argi da. Argi, argi, ez dakiz zer. Ba, jungan az, kontxe noia. Biok berdin. Pasaten gara orduak berbaiten, aholkoak emoten bat abestu. Obe, zior geratzen dela zeo zer hor errekamarien, ez da, Afri? Bai, bai, bai. Baina, bueno, ataraten dotzu, nahi dutenean ez atendu, venga. Bai, bai, bai. Lagun mina. Ba, sistema. Argi Salgado, mila mila esker benetan sorpresa hau ematen laguntzea arren, ilusio handia egin digulako. Bai, joera. Ongi izan. Eskerrik asko. Agur argi. Berdi, musu bat, guzti hoi. Eskerrik asko, bezala. Agur. Eta horrein egin ezagun kale jira Euskal Herritik mundura. Oso ondo ibiltzen jat. Bueno, bagoin guan kale jira ingo dugu eta bak izuen ibeti biltzen eizela trikitixaren inguruan. Eta trikitixa ardatz hartu eta ekarriko dugu gaur. Gaurko kale jira eiteko. Beraz, deno dakigu trikitixa gaur egon instrumento tradizionaltzat edo ematen dugula hemen Euskal Herrian eta gure tradizioan barneratuta dagola. Baina, Europa mailatik etorri zala, 150 urte edo izango dira, hori deno dakigu. Baina gaur egun non egiten dira hemen jotzen ditugun trikitixa. Galdera, zuontzako. Hase zaila. Venga, bota. Italian. Italia. Ja sorpresa egin du, jaz. Nese galdetu egin duzu. Nuen hori esan behar ez da. Baina egun esan beharra dago, naiz eta duela irurogei urte edo, irurotamar urte, hemen Euskal Herrian egiten zian gu behar genituen trikitixak, larrina gerrin eta bestelakoen bitartez, ba gaur egun ekartzen dira Italiatik. Castelfidardo izeneko tokitik. Hori esan berriz, Castelfidardo zehazki ez da. Hori da, Castelfidardo. Castelfidardo era joan eskero, bertan herri bat da, 11 faktoria daude bertan, trikitixak, auspoak, lengüetak eta bestelakoa fabrikatzen dituztenak. Eta bertatik guk ekartzen ditugu. Baina nork ekartzen ditu? Lasarte horiako, zu bezala, ni ere Lasarte horiara. Ez gira egon elkarrekin. Ez gira egon elkarrekin. Baina lentsua etorri naiz. Bueno, ba, Lasarte horiatik ekartzen ditu trikitixak Euskal Herria Juanjo Manterolak. Tirikitrauki musika denda ezagutuko dugu gaurkoan, eta bertara guaz, Lasarte horiara. Aurrera, gaurko kale jira. Biba zuet! Opa, Lasarte! Manterola, Lasarte horiara etorrikia tirikitrauki musika dendan egin dugu itzordua. Zer da tirikitrauki musika denda, Juanjo? Euskal musika tresnen denda bezala espezializatu geha. Naiztak egin trikitixak, eskusoinoak, panderoak, beraientzako gehigarriak, utzainak, albokak, taulako gauzak egitzetugun, baina, bueno, bereziki hoxe. Zer da tirikitrauki musika denda, Juanjo? Bueno, nere maztea maltzeta soinu jolearen alaba da. Bea ere soinu jotzailea, pandero jolea, ezaguna da. Bere bitartez, sinitzen soinu batzuk ekartzen, trikitixa batzuk, eta, bueno, geixio, eta, bueno, azkenean, 1988an, erekin nun den dau. Eta trikitixak ekartzen esaten duzunean, nondik etortzen dira trikitixak? Italitikan. Castelfidardo herritikan, trikitixak guztiak fabrikazio estandar bat daukatena o serian, marka guztiak Italian egiten dira. Eta gona handikan ekartzetugu, lehen hori handikan ekartzezian, utzizunetikan larrenagak donostin egiteari. Zergatik gaur egun ez dira egiten trikitixak Euskal Herrian? Trikitixa lan artesanala da, eskulana da, berez, bokazioa behar duzu. Bere garaian, bai larrinagak egin zuela, baina ondorengoak ez zuten jarraitu, eta oso zaila da. Eta bereziki, trikitixa munduan zuk 07 marka saltzen duzu edo?
Trikitixan bai. Eta zerosete trikitixak mundu guztian saltzen dira edo Italian zehazki guretzako egiten dituzte? Guretzako. Trikitixan berezitasuna da, ba, ezkerra, ba, estela diatonikoa. Ordun azkenian bakarrik hemen jotzen da. Musika tresnuari azkenian bereziki honeako da, eta ez da saltzen beste herrietara, ez badu euskal jatorria. Eta Juanjo Manterolak nola ikusten du trikitixaren etorkizuna? Bueno, etorkizuna ondo. Badago gaztea, badago eskolak, badago kantera badago, umeak, gazteak, gero plazetan ere badaude hainbat soinu jotzaile ibiltzen diana. Zu azkenean trikitilari bat azten denean edo ume bat azten denean ikasten, jaki umeak aipatu dituzun, baina hau azkenean halako desenbolso handi bada, ez? Trikitixa azkenean ba garestia dia denak ere. Bueno, a ber, azten den batentzako gero badago ere alokatzeko aukera. Hori. Ordun, alokatzeko aukera horrek ematen dizu ba probatzeko aukera hori gasto handia egin gabe. Eta ikusten dunean jarraituko dola edo gustoa ibiltzen dela, orduan ordainketa hori edo diruko poro hori gustora ordaintzen dute. Eta hasi berri batek, aur batek adibidez, zer hartu behar du kontutan trikitixa bat erosterako garaian? Importantea da umearen adina eta soinuaren neurria. Ze soinua handiegia jartzen badiogu, indar asko beharko du umeak. Bai, eta baldar egiten da jotzeko, nekatu iten dira erresago, hasten badie ba 6, 7 urtekin, 8 urtekin neurria garrantzitsua da, ze aldira aspertu edo desmotibatu, ez? Bai, ulertzen dizu. Eta ikasteko orduan ere badaukazu erantzunik hemen? Bai, Joseba Tapek ematen ditu kursoak. Bueno, orduan jendeari esan behar diogu, trikitixa bat nahi badu ona etortzeko tirikitrauki musika dendara. Bai. Ta atendituko duzula eta nolabait erantzuna emango duzula. Plazer guztiakin, saiatuko gera aholkatzen onena eta bai, arazori gabe. Bai. Eskerrik asko, Juanjo. Zuri agus. Ondo izan. Juanjo Manterola, berak ekartzen ditu Euskal Herrian erabiltzen diren trikitixa gehienak. Uneko 80-a berak saltzen du, eta ni pentsatu nire zerosetearen ekartzea, bai, eta zuon aurrean desmontatzea, bai, ja, damutu nahi, ja. Damutu nahi, zekar guixian esan diote Unai Etxaberi, gure zuzendariari, esan diot, ba, desmontatuko aldut eta hori, baina gero jarri izan desmontatzen, ja, hasi nahiz pixkan ega likate hartuta, eta hemen nervio egin eta zaila da. Baina zaiatuko gara, venga, ba. Aien, pixka, ireki ingo dugu? Bai, ireki ingo dugu, eta behitu, alako untzeak ditu. Karri, nik, tori, untzea ditu, batzuiak kendu dizkiot, baina hiru ditu hemendik eta beste hiru beste kaldetik. Orain kenduko dio bestetxo hau, beste untze bat, Marta Albiraretza. Pero jartzeko kera izango dugu, ez? Bai, Marta, zuretzat. Hau, irekitzen dugu, eta behitxo. Baina zaizkidanak, ez? Alako untzea ditu, aurrekaldean hiru, beste kaldean beste hiru, eta ia... Ara. Ia kameran ikusten da, zabaltzen da. Hiru parte ditu. Hau da, eskubikoarekin jotzen duguna, teklatua, melodia izango genuke, eskubiko partea. Hau izango zan, hauzkoa, eta hau eskerrekoa. Hau ere zabaldo egiten da, baina bueno, hori beste egun baterako utziko dugu. Eta barruan zer dauka, azkenean garrantzitsuena hemen zer da, ia zer daukan barruan. Dirua. Ba barruan, dirua, hori da, dirua dauka barruan. Dirua kostatzen da bintzat. Hemen barruan dituena dia harmonikak, harmonika dia, bai eskerreko partean, eta baita ere eskubiko partean, hemen harmonikak ditu. Eta nik ja dagoeneko hemen falta dena, kendu dio, pixka eta aurreratzeko lana, eta hau da barruan daukana. Dira, horrelako harmonikak, eta hemen ditu lengüetak. Eta honekin, harmonika bat bezala, jo aldugu, jartzen badugu Espainetan, eta putz egiten badiogo. Ona, eh? Da, harmonika bat, horrelako lau ditu, ikustu duzue. Eta ezkerreko partean, ba beste, hiru bat, edo lau ditu, beste kaldean ere. Bai? Ia, mikroarekin kontuz, bale, parkatu. Eta orduan, harmonika hauek dira, zarata edo doinua ateratzen dutenak. Hauek apurtu ere egiten dira, bai? Hauek lengüeta, hauek, hemen dituen txapatxo hauek apurtu egiten dira, eta orduan joaten gara, adibidez, Lasarte Oriara, konpontzera, lengüeta barria jartzera, eta horrelako kontuak. Eta besterik ez dauka, besterik ez dauka. Azkenean, auspoa erabiltzen dugu gure birikak biriken lan egiteko. Trikitixa barruan dagoenean, auspoa erabiltzen da aixea emateko. Orduan, bueno, gustatu zaizu da. Izugarri, eh? Hau da kristolako despliegea, eh? Danok isilixi da, eh? Despliegea. Ez, flipaten ari, benetan, eh? Benetan afrika. Bueno, posten nahi, posten nahi. Bueno, ba, emanaldi hau, edo saiotxo hau bukatzeko, gure kalejira gaurkua bukatzeko, zer egingo dugu, ba, trikitixa eskuartean edukita, pieza bat joain beharkoa da. Orduan, guazen berriz ere tirikitrauki musika dendara, eta bertatik fazioren martxia ekarriko dugu. Aurrera!
Beltrauki musika denda. Trikitixa behar baduzue, konpondu edo zer gauza, bertara joan, Juanjo Mantero ladukazu esain. Urrengoan deitu iazu. Kristo Festa, denda. Eta geratzen gara pio batea egiteko. Umea, Juanjo Mantero eta deno batea. Jarriko ditu. Ondo irutu zain. Venga, eskerrik asko, Trikitrauki, lehen da bizi hori esan beharret, eskerrik asko zuen ateak irekitzeagatik eta horrelako trikitixa politiak erakustearen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Agus. Oso polita bideoa. Eman dizkiozu torloju guztiak? Bai. Hori dago. Horain, falta da puntatzea berrukoa, baina hori beste egun bat. Kamaraz kanpo egingo dugu hori. Edo bestela Trikitraukira eramango dugu konpontzea. Baina, bueno. Afrika, musika zure azkeneko abestia da. Lehen galdetu izugu ea, hemendik aurrera zehazmo duzu, baina zuga bestiak nola sortzen dituzu esan nahi dut? Orain zer ari zara, beste zerbait pentsatzen? Bai, kanta barriz egiten. Dekote base bat, eta jungo naze rock liren estudizura, eta bizon artean hasiko gara ja kanta hitzen. Bai? Zeiaten zara kantak, banaka egiten noski, baina esan nahi dut, bat amaitu eta ondoren segidan hasten zara bestearekin? Bai, ez, normalian ez, baina kasuntan bai, ze nau inspirauta. Asinaz produzin jolan hitzen, da niretzako da jolaz bat bezala, orduan hau egin neban da zan, beste bat, beste bat, bai, bai, bai. Momentu honean, zaudela, momentu honean. Iru dekodaz, orduan hasiko gara, da maketa bate preparatun birdau, martzuan ero atarateko, eta orduan banabil, musikia hitzen, da gero ja letra musikia daukotenean egiten dute letria, baina bai. Zuk egiten duzu dena? Oin bai. Bai. Pandemizatik bai, hasi nintzen nolan musikia hitzen, produzi duten, baina ideia, bozetua ero. Da gero eruten dute, wow, eruten dute irraren gana. Eta bizon artean hitzen dudana, zebera da profesionala eta deko kisto makineak eta dana, da bera kontrolaten dau, ni baino asko zaitu. Esan duzu, orain inspiratutan nago, esan duzu, inspirazio hori zeren araberakoa izaten da? Boladak izaten dira? Boladak izaten dira eta adina bai izango da, gauza asko, bai deko azburuan, lehen ez neukanak eta asina zolanean. Baina igual orain urtean poderioz edo argiago daukazu zer nahi duzun. Bai, zer nahi hori da. Ezki beti, erakutsen duzu, Bai, hori da. Eta zer nahi duzu Afrika? Zer nahi duten, honetaz bizi, eta lasai egon. Nere alboan problemiak alde batera utzi, ozan, nere alboko problemiak edo jende negatiboa eta gauza negatiboak kendu, lasai egon. Bakea birdot. Ez da gutxi. Ariman eta holan, da amen, amen, zau ez da paraten, artista zarenean, hau ez da paraten. Eta gainera, abestu bakarrik, zu DJ-a ere egiten? Bai, da horre rajatzen naz, da disfrutatzen dut, bai. Ez dut pentsatu behar entonazioan, ez dakit zer honek ondo sartuko da, neu ondo sartuko nazen. Musika ipintzen dut, gustaten jatana, jenteari ba dantzaitzen... Bitbaka ikustu duzu, jendearen bitbaka. Ba, egon da, kanta hauek DJ sesiño baten ostian atara esan. Nuk dantzateko gogoa nukazan da, eurek bebai. Jenteak ondo pasateko gogoa deuzko. Proibizio asko da, osmobida asko gertatu direz, pandemia, ez dakizeta... Biziposa. Jendea lasei. Hori bai, jenteak hori nahi da ondo pasatia, ordune, dure bebai. Deskantzati hau da, pintzaten dutenean, bakarri trantzaten dut, eta listo. Ez dut ez erratzen. Eta orain elkarlanak eta kolaborazioak asko egiten dira. Ba, nahiko neuke bai. Zunarekin egingo zenuk, orain gustora, bat? Olatz Salvadorreaz. Bai? Beraz, hon nintzen, bai, Bilbon da ezagutu dut da pasada bat da, supermaja, superpolitza da, da konexin joia dekot beragazta, esan eutxan, abotsa aldien, oso abotsa antzerakoa dekoz. Hauts berezik. Zaiatzen az batu eraz horretzen, baina. Eta ondo batzen die. Bai, eta oso pertsona politxa eta zintxoa eta artista hona da. Eta nahi dotzeo zer bera gazei. Afrika esai hozu? Esan eutxan. Bai. Da esan dau, bai. Bai, bai ez esan du? Bai. Kanta batu paren dirot, bai, esango txata, berak bai etxe esango dau, supermaja da. Bai. Olatz. Orduan lehenago edo beranduago, baina iritsi daiteke Afrika Biban eta horretzen arteko kolaborazioa. Bueno, hori ikusi nahi dugu zai geratuko gara, Bai, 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 egiten dugunean, da, oso politxa. Ba, Afrika Biban, mila esker benetan. Eskerrik asko. Gogoratuko dugu musika zure azkeneko abestia hortxe dugula eskuragai, eta erandion izango zerrela utxalearen amarrean. Amarrean, bai. Hori ere bai, eta hortik aurrera deialdia egin du. Beste pila bat. Deialdia egin du. Deialdia aurrera maika. Bai. Ziztu batean pasatu da. Zita batean. Gaba guaz. Bai. Listo. Zile esker. Bueno. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zuma segi. Bueno, bueno. Bueno. Ama. Begira, begira, begira. Hau.
Hau Afrika ez da izango. Ez da, oso polita da. Ba, oso polita. Ariz Gamboa, arratsaldeon, baina ze irudi polita erakutsi diguzuna. Arratsaldeon, bikote, arratsaldeon, ikusentzule guzti-guztioi. Bai, hemen ikusi duzuen irudia, badakizu, eh? Pili eta Mili nola kanpoan dauden, ba, hoien baten, bueno, ba, txekorra daukagu, hau. Txekorremia, aurrerako gainera, eh? Hau hemen geldituko dau, ez dugu jango, ino espero dugu jakide xente ematea. Eta hemen harrapatu nauzu eguneroko lan batean. Ez dizuet, orain arte irudiz erakutsi, baino poliki-poliki eskura egiten ari gara txekorra, bai, bai. Eskura, gurekin oitzia, eh? Ze nahiko basati daukagu. Eta nahiko izu, eh? Eta, zer moduz doa, hurbiltzen da? Ui, ba, ez daugai. Ba, ez, ba. Bueno. Hurbildu bera ez da hurbiltzen. Ni hurbildu behar naiz. Ea? Atzeraka, eskua jartzen diot, usain dezan, hurbildu dezan mutxurra, eta behin usain denean, tak, orduan, mugitzen da, ba, saiatu behar naiz, ikutzen, tak, baina ikus dezala, ez dela deuse gertatzen. Aritz, buruarekin ez egin du? Horain baietz. Bai, bai, buruarekin ez egin. Eta helburua zer Aritz bere lagun egitea? Bai, ba, oitzea ez da, ikutzen dugula, ez dela deusere gertatzen, hurbiltzen garenean ez diogula minik emango, bueno, ba, lehenbizi behintzat, ezer larririk egingo ez diogula sentitu behar du. Eta ondoren poliki-poliki estimulori positibo bilakatu behar da. Alegia, ez daia ez digula beldurrik, baizik eta gurekin egotea gustoko izatea. Oraindik ez gaude fase horretan, bueno, eta askotan, orain ja ikutu egiten dugu, ja eskua hurbiltzen diogu, baino hasieran egotea besterik ez genuen egiten. Egon, hemen ara, uizkurtuta nolan egon? Horrela, bai. Ba, horrela, bere ondoan egon, ezer egin gabe. Eta, gertatzen dena da askotan, horrela egotearekin soilik, kuriosidadez, beraiek hurbiltzen direla. Beraiek ondoan gelditzen dira, eta ikusten dutenean, ez garela mugitzen eta orduan, etortzen dira usaitzera, ze usaimenaren bitartez ezagutzen gaituzte ere. Eta hori behaientzako oso importantea da. Ba, hor daukagu. Ikusten duzu, berak ez daki, orain dute bertan. Telebizibua da, Hor, ikusten zule pilo bat dituela. Oso telebizibua. Ze polita den, ikusten duzu? Oso polita da. Nik uste dut izenen bat jarri beharko goniokela honien. Ez da genion jarri. Ez, esan du Pili eta Mili kanpoan direla. Ez genion jarri. Ez genion jarri, ez. Lili. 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 Ostras, ez daki banik, txekor bati jartzeko izena denik, Lili. Agian ez, agian ez. Lola, Lola. Lola. Lola? Lola polita da. Lola? Lola. Lola. Ongiritz zaizu? Lola, ez dakit. Euskal izen bat pentsatu beharko dugu, gala? Bueno, lo egitea guri ere gustatzen zegu, Bueno, pentsatuko dugu. Bai, bai, bai. Gaur ez zaigu atera. Baita niri ere. Pentsatuko dugu. Baina, Aritz, esate baterako, konbentzitzeko janaria ere ematen diozu, eskura? Bai, bai. Erakutsi nizuen aurrekoan, baina hemen, ikusten balein baduzu, honek badu, hemen txe, ikusten duzu, gazura alde batean, pentsua bestean, eta belar goxua. Ba, gazura eta pentsua asko gustatzen zaionez, botatzeko momentuan, ba, eskua bertan eukitzen dugu. Bueno, hor identifikazio positibo bat egiten du, janarekin lotzen du gure jarduna. Orduan, bueno, ze gertatzen da, ba hori eguneko zati zehatz batzuetan gertatzen dela, orduan momentu horietara ohituta dago, baina momentu horietik kanpo, ba oraindik kostatzen zaio, baina bueno, hemen daukat ondoan, eta egia esan, pauso batzuk egin ditu nire gana, mugitu naiz, eta hemen datorkit ondora. Usainduko du berriro, bueno, kuriosidadea badauka, hori ez da txarra, eta poliki-poliki ari da egiten. Pentsa, oraingo traumek ze garrantzia euki dezakete, hau haundia denean. Alegia, gero behi bat denean, bere adarta guzti, ba, pentsa, hau mugitzea ez dela broma, eta gertatuko dena da, ba, bere laguntza beharko dugula, bere borondatea beharko dugula. Eta borondate hori orain eraikitzen hasten gara. Aritz, dena dene, zu orain ukitzen ari zara, baina gogorarazi beharko dugu, ez dago, kanpoan ikusten baldin badugu, zelai baten edotena delako animaliren bat, hobe dela horrela ez hurbiltzea, ezagutzen ez baldin badugu. Bai, bereziki ez dugulako beraien keinukera ezagutzen, beraien komunikazioa posturala izaten da,
hori ezpalin badugu menperatzen, askotan pentsatzen dugu hurbiltzen zaizkigula, bueno, ba, modu jator batean, eta agian hurbiltzen ari dira terrenoa rebindikatzeko edo nolabait ere bereganatzeko, eta gu ez bagara mugitzen, orduan eraso egin gaitzakete. Eta gehiago txekorrekin, txekor bat ukitu dezakegu, baina inguruan ama balin badago, akabo, ez? Alegia, mendian ikusten ditugun animaliak ikusteko dira, ez ikutzeko, ez beraien gana joateko, eta hori asko zaindu behar dugun jokabide edo jarrera bat da. Eta bestela, momentu honetan, ikuluan zegiro daukazue, momentu honetan, aritz? Isiltasun abitzat, ez da? Bai, ala, maten du. Ba, ikuluan orain, isiltasun hau trampa pixka da, ze bere ala hasiko dira marraka batean. Baina ikusten duzu, ardiak lasai-lasai daudela, oraindik jana ez diegu jarri, eta bere ala ardik jesten hasiko garelako. Orduan, orain, bare aldia da, baina ekaitza bere ala da ator. Eta ekaitzaren aurretik, ba, zuek atenditzen zaituztet horrela isiltasunean. Asko eskertzen da, ze gertatu izan zaigu, ez dakit akordatzen zareten, tarteka agian berandu xamar sartu edo janak botatzen aita egoten denean, eta marraka festa hasten denean hitz egitea ere kostatu egiten zaigu. Ba, orain goazen orduan bideora, aritz, ea zerri buruz hitz egin behar diguzun? Bueno, ba, hemen barruan epel dago, baina kanpoan hotz, eta oraindik arruazutik bere mendietan elurra. Ikusten da, bagaurko erreportajeak elurrarekin dauka zer ikusia. Hitz egin dugu elurraz, baina gehiago hitz egingo dugu. Gaur landarerian daukan eraginaz hitz egingo dugu. Ikusi zazue. Elurra teliatu. Askotan hitz egin dugu gure landareriak uraren beharra nola duen. Gaur elurraren beharraz hitz egingo dugu. Egia da elurrak bere kalteak ere sort ditzakela, baina onurak ere oso garrantzitsuak dira. Eta gure landareriak onura horiek behar ditu. Pentsa dezagun, Euskal Herrian 1000 metro inguru kokatzen den lur eremuan, elurra ohikoa izaten dela, neguan. Alegia, negua hotza izaten da eta hezea. Hezetasun hori bi formatan iritsi daitekelarik. Bata euri forman eta bestea elur forman. Bueno, ba, elur formak forma berezia suposatzen du gure larreen osasunerako. Gure larreetan dauzkagun landare bariedade ezberdinek negu garaian elurraren estimuloz hibernazio fasea egiten dute. Hibernazio horren ondorioz, beraien metabolismoan prozesu interesgarri bat ematen da, alegia hotzari aurre egiteko gero eta erresistentzia gehiago sortzen dituzte. Gainera, gure soroetan erein ditugun zekale askok, behin ernetuta belar hoiek jasotzen duten elur horren ondorioz, beren sustraitzea indartu egiten dute. Eta azkenik, hotz ere mutaz ari bagara, elurraren ondoren izotza etortzea oso ohikoa da. Horregatik elurrak hotz horren aurrean babes interesgarri bat eskaintzen dio lurrazalari eta horrela bertan dagoen landareriari. Euskal Herriko landareria 4 urtaroetara ohituta dagoen landareri bat da. Bertan sortua da eta giro horri erantzuteko prest dago. Baina horretarako ere giro hoien beharra dauka. Eta elurra ezinbesteko elemento bat bilakatzen da gure landareriaren bizirauterako. Landareriaren hidratazioarentzako oso interesgarria zaigu elurra. Elurra temperaturaren epeltzearekin urtzen joango da, baina beti ere ur hori modu pausatuan askatuko du. Horrela, gure landareek behar duten ur hori modu pausatuan iristen denez, askoz ere efektiboagoa, interesgarriagoa egiten zaigu. Euskal Herriko mendialdean eta eskualde hotzenetan ongi etorria ematen diogu elurrari.
gure landareriaren laguntzailea da, eta gainera bizkarroiak ekiditen ditu. Elurra aldiz, azken aldian ez da behar bezala erortzen klima aldaketaren aferaren ondorioz. Beraz, garbi dago zerbait egin beharko dugula, gure klimak behar duen bezala erantzun dezan, gure beharrei begira. Beraz, Aritz, askotan kostaldeko entzat elurra magikoa eta magia den bezala, eta barrukaldeko askorentzat batzuetan amezgaiztoa izan daitekeen bezala, kontua da elurra beharrezkoa dela naturarentzat. Bai, elurtokietan bai behintzat, eta azken mende luzeetan elurra, eta milaka urteetan elurra egin duen eremu batean gaudenez, ba, daukagun ingurune guztia horren zai dago. Modu provokatzaile batean egin dut bukaera, alegia zerbait egin beharko dugu klimak erantzun dezan gure beharrei, ez? Askotan esaten dena da gu moldatu behar garela, ba, klimaren errealitate horri. Baino uste dut pentsatu beharko genukela ere gure ekintzek klima aldatzen badute okerrera, gure ekintzetatik has gaitezkela behar dugun klima horretara iristeko. Eta beraz, badaukagu eskutan, gure egunerokotasunean zeregina, alegia klima hori behintzat izan beharko litzatekena izaten segitzeko. Hemen, klima aldatzen joango da, poliki-poliki, kontua da, azken aldian eta gizakiaren eraginez, aldatzen ari dela oso modu azkarrean eta gure beharren kontra. Eta horrekin, ez, pentsa dezagun, elurra behar dugula, pentsa dezagun euria behar dugula, noski, beroa behar dugula, ba, lau urtaro egiten dituen inguruetan, eta lau urtaro hoiek bermatu ditzagun etorkizunerako gure eguneroko ekintzekin. Eta Aritz, ardiei elurra gustatzen altzaie guri bezala? Bueno, ba, ardiei elurra etzaie gustatzen bereziki. Alegia, ba, garai hotzak izaten dira beraientzako momentu delikatuak. Ze gertatzen da? Bueno, ba, artilea dutela, ardi latxak artile berezia duela, hain zuzen ere hotza eta ezea den eremu baten dako, horregatik du latxa izena, beraz ongi prestatuta dago inguru horretarako, eta muturrarekin bilatzen dute elurrazpian egon daitekeen jana. Zer egiten duten ardiek? Ba, askotan barrutietatik ies egin, baso barruetara. Baso barruan babesa lortzen dute, eta gainera, bertan dagoen landareria ez da normalean elurrazpian hain tapatua egoten, ba, zuaitzen babesari esker. Orduan, ardiek hori egiten dute, basoa bilatu, eta baso barruan bizitza bilatu. Hor irudi batzuk agertu dira, nola ni joan behar izan nintzen, baso barrura ardien bila, barrutitik ies eginda zeudelako. Bueno, ba, negua izaten da kalbario garaia animalientzako, baina garai horretara egokituta daude. Aritz Gamboa, eskerrik asko gaur gurekin izatearen, bihar gehiago eta bihar lehendabiziko orduan laminekin dantzan arituko gara, ikusiko duzu, eh? Eta Mikel Elizegik ekarriko dizkigu gure txokoak. Marta Elbira ere gurekin izango da. Eta, ez dakit, nahaztu naiz. Eta gure gonbidatua... Zuaiz Gurrutxaga. Zuaiz Gurrutxaga. Ikusiko duzu, berria handia ditu, orain gaur egun, biba gu eta biba zuek. Eta biba zuek.